eskerrik asko Maialen eta eskerrik asko egun on eskerrik asko gaurkoan aurritzeagatik, egia esan nahi ezagun asko daude eta honetan hori eskertzekoa dela. Maialenek EH kolektibo elkartea harin batean aurkeztu dau, pixka bat ez, kokatzeko. Mailinguru honetan egingo duguna da, zigilu ekologiko, zigilu ofizialen eta berme sistema ezberdinen arteko elkarrizketa bat, bai? Eta horretarako, jakintza akademikoa, logiko jakintza agronomikoa, baliabide desberdinak erabiliko ditugu, finean nahi duguna da jabetzea eta sensibilizatzea zelako garrantzia daukien berme sistema parte hartzaileak agroekologiaren bideari egiteko, bai? Orduan itxi dazue, pizkat, mailinguru hasi baino lehenago, pizkat, testu inguru bat, berme sistema parte hartzaileen inguruko testu inguru bat egitera. Berme sistema parte hartzaileak 70. hamarkadan sortzen dira, Europan sortzen dira, eta izetez ganera gaur badaukagu gure panelean Frantzian sortu zen Nature Progres berme sistema parte hartzailea aitzindaria izan zen, 70. hamarkadan izan zen, da horreko ordezkari bat hemen gurekin. Gero panela aurkeztuko dizuete, ondo. Europan sortu zen, zergaitik, gabezi bat bazeuen, ez? Europako ekoizpen ekologikorako erreglamendurik ez zauen, eta orduan, gizarte mugimendutatik hasi ziren oinarri batzuk ezartzen, elikadura sisteman ibiltzen ziren pertsona horiei laguntza tresna bat eskainiz, ez? 70. hamarkadan. Gero 80. hamarkadan bigarren berpizte bat egon zen, markatu. Zauzak egitzen dut barkatu. 80. hamarkadan bigarren berpizte bat egon zen, eta hau izan zen Asian eta Hego Ameriketan. BSP-ak garantzen hasi ziren, zergaitik, ikusten zarako, bazeuela mendebaldetik etortzen zen inposizio batentzako alternatiba gisa berme sistema parte hartzaileak ikusten ziren, alternatiba egoki gisa. Zergaitik, batetik burokrazia murrizten zelako, bestetik ere, sistema ekonomikoki merkeagoak ziren sistema batzuk sortua zirelako, eta bertako nekazari txikientzako egokiagoa zelako, eta bestetik ere, noski, BSP baten antolakuntza bat suposatzen du, orduan eraikitzen zen, politikoki intzidentzia bat egiteko egitura bat, ez? Azkenean, esan bezala, mendebaldetik etortzen den eredu hegemoniko horren alternatiba gisa. Gero ja, 21. mendean sartzen gara, eta 2004an sortzen da nazioarteko BSP mugimendua. Eta hor, esparru komun bat izartzen da. Hala ere, eta hau sortutako bat badala, BSP-an ezaugarri bat da aniztasuna, ez? BSP bakoitza ezberdina da, ez ditugu bi BSP berdin izango, zergaitik. BSP-ak tokian toki eratzen direlako, diseinatzen direlako, tokiko behar izanei begiratzen direlako. Orduan aniztasuna bada ezaugarritako bat. Beste ezaugarritako bat da parte hartzea. Gobernantza horizontal batetan eta parte hartzea izaten da komunitarioa, herritarrak eta ekoizleak dira elkarrekin, elkarlanean sortzen dutena BSP-a eta funtzionamentua implementatzen dutenak, BSP hori. Ez dago hirugarren pertsona bat, baizik eta komunitatean egiten du, herriak eta ekoizleak egiten zabe, eta konfiantzan oinarritutako sistema bat dela, esaten da. Eta gero bebai, beste ezaugarri bat, aipatzeko, arretan jartzen zaiola ezagutzaren eraikitzeari eta ezagutzaren elkartrukatzeari, ez? Azkenean ere, BSP-an, bizitetan, eta azkenean, hori da, ez? Elkartrukatzea jakintza hori bada, gako nagusia. Azken finean ikusten dena da, berme sistema parte hartzaile bat, dena aipatu dutena, agroekologiako bidean, organikotik haratago doazen ezaugarriak kontutan hartzen dituela, ez? Eta justo hor, mailinguru honetan ere horretan sakonduko dugu gaur, ez? Badaukagu panel oso osatu bat, eta horren inguruan sakonduko dugu. Itzioztezue orduan, panela aurkeztea, hasiko gara zurekin Aitor. Aitor Azkarate, hemen nire eskerretara dagoena, bastangoan
herriko abeltzaina da bera, eta EH-ko talde eragileko kidea da, bai? Bere ondoan Irene Begiristain dago, bera Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikerlaria da, baina baita ere Biolurreko eta EH kolektiboko kide. Ondoan Judith García dago, Olaberriak datorren abeltzaina da bera, Euskadiko nekazaritza eta elikadura ekologikoaren kontseiluko lehendakari da egun Judith, eta baita ere Biolur eta EH kolektiboko kide da. Elorri dago ostean, Elorri Aitzager, era Ontzaizeko artzaina da, eta gaur dator idokiko ordezkari gisa, baina baita ere bada EH kolektiboko kide. Eta Maialen bestaldean, Priska Boato Di Marco daukagu, eta bera iparraldean aritzen da Erlezain, eta bera da, lehen aipatu dizuedan, Atzide Progre BSP aintzindari horretan, akit, ez? Eta bera ordezkari etorri da gaurko gai ingurura. Orduan eskatuko dizuet, denboraz larri gabiltza, baina 2 minututan bada ere, ez? Kokatu zeuen burua, ez? Gai honetan, nondik zatozien, nondik hitz egingo duzuen gaurko gai inguru honetan. Bai. Uno denek, eta leheniketaren esker mila antolatzegatik olako jardunaldi eder bat. Eta ni aikatu duen bezala goiurik aniztik heldu naiz, baina taldera gilean nago, eta taldera gilean egon aurretik egon naiz ere enago nartzen komisioa, BSP batzordean, eta pixketa horren sorrera nahiko hurbiletik ezagutzeko aukera eman di. Eta egun, erran bezala taldera gilean nago, eta bertzerik gabe, nahiz guztatuko. Ni Getaritik nator, eta, eskerrak ematea UEuri eta EH kolektiboari antolatzeagatik jardunaldi hau, eta eskerrak ematea ere Usurbileko herriari, UEurekin azken urtetan landutako ikastaro guzti hauengatik, ezta? Uste dute oso beharrezkoak diran espazioak sortzeagatik, ikerketa ekintza parte hartzaile ikuspegi hori lantzeagatik. Eta, ni nator gaur EHUko txapelarekin, nolabait urte batzutan EH kolektiboaren sorreratik parte hartu izan dut EH kolektiboan, eta beraz berme sistema parte hartzailearen begirada hori oso presente eukita, baina 2020-2022 urte bitartean bereziki Kordoba, Bartzelona eta EHUren artean egin genuen ikerketa bat hainbat berme sistema parte hartzaileen inguruan, tartean EH kolektiboak ere parte hartu zauen. Eta, horre ateratako ondorioak, gehi ondoren landutako gaiak ekarriko ditugu gaur hortikan. Eskerrik asko. Kaixo egunon, denoi. Ni Judith García naiz, esan bezala Olaberritik nator. Bertan, baserritik bizigea, baserri agroekologiko batetik bizigea. Eta, momentu honetan, Euskadiko elikadura eta ekoizpen ekologikoaren kontseiluko lehendakaria naiz. Kontseilu, kasu honetan, kontseilu honek izaera publikoa dauka, eta, nire parte hartzea hemen, pixka bat dator, bizigilun arteko uztargarritasunaren aldeko, planteamenduk egitera, ez? Garatzen jungo geha gero. Ni Iaizager niz, Orzaizetik heldu, 5 urte plantatua laborantxan, aitaren segida harturik, eta beraz ni idokiren izean heldu niz itzeiterat gaur. Idokiko sortzaileetariko bat izan zenene aita, 50 urte, eta nik EH kolektiboa ezagutu eta zerbait gehiago bazen bahnean, bai eskualegi mailakoa, eta laborantza biologikoari buruz gehiago zuzendu ere bai. Beraz, betikoa, zubien egitearena, zenta bada sistema, badira berme sistema ezberdinak, baina bada ere tokian dene realitatea. Eta beraz hori sustengatzearen beharra ikusten dut, eta arazendako hemen nintzen eman. Priska. Priska, Priska, je viens de Muguer, à côté de Bayonne.
Je suis apicultrice, mais avant de m'installer comme apicultrice, j'ai travaillé pour Federico Labranche-Barra, et j'ai aussi travaillé en tant que formatrice au CFA agricole d'Asparin. Je suis depuis mon installation en tant qu'apicultrice, je suis directement rentrée chez Nature et Progrès, que je connaissais depuis déjà longtemps. Et donc aujourd'hui, je viens parler en son nom, déjà mandatée, on va dire entre guillemets, mandatée par la fédération, qui cherche à avoir des liens avec les autres structures qui pratiquent les SPG et qui trouvent important justement d'avoir ces liens pour justement obtenir ensuite une reconnaissance au niveau des institutions gouvernementales. Et je me présente aussi au nom de mon groupe local, puisque nous étions rattachés jusqu'à récemment au groupe des Hautes-Pyrénées, et que depuis le 1er janvier, nous avons créé donc le groupe Pays Basque Béarn, donc le groupe Nature et Progrès Pays Basque Béarn. Donc je suis très contente et merci de participer à cette réunion et merci de m'accueillir. Bale, bueno, lehen ez dizu eta aipatu, baina datuak hartu neban, gaur egun informetik hartu neban, ez? 271 berme sistema parte hartzaile operatibo daude 76 herrialdeetan, bai, globalean. Zenbat? 271 eta 62 garapen fasean daude. Orduan, bueno, bada zenbaki esanguratsu bat, ez? Euskal Herrian badaukagu gure berme sistema parte hartzailea, ez? Azkenean, EH kolektibo elkarteak badu EH-ko berme sistema parte hartzailea. Eta, lehen aipatu duten bezala, zigilo ofizialetatik haratago doazten irizpideak ere lantzen dituena, ez? Eta definituta gauzkana, ez? Eta justo, igual ez, zurekin hasteko Aitor, EH-ko BSP horren oinarrizko azalpen bat emotea, ez? Funtzionamentua, irizpideak, apurbet, kontatu aldi duzuna, 10 minutu. Bai. Bueno, lehenik eta behin, kokatzeko, erran behar, hausnarketa prozesua edo hasi zela 2007-2008 zenbaiteko izle eskolarri mailakoak hasi zirela elkartzen, eta 2012an edo, diru laguntza Poktefaren baten medioz, hasi zen elkartu ziren 122 edo ekoizle, bai, honekin? Behar duzuen mikrofonoa, entzuten da? Igual zuk indar gutxi egiteko bai, ez dakit, Ondo. Bai? Eta, bueno, nahi zuna. Bai, ordan, aipatzen atzuen bezala, 220 bat lagun elkartu ziren, bai herritar eta bai ekoizle, sektore edo azpi sektore ezberdinetakoak eta eskualerri mailakoa. Eta horrei nolabait ere forma edo eman zitzaio 2014an. Eta hortik atera ziren, uste dut ondorio garrantzitsu batzuk, ez? Lehenbizkoa zen eskualerri mailakoa, eta, bueno, Giarran gaur egun nahiko zaila da eskualerri mailan holako edo bertzelako elkarte bat edo izatea. Bertzaldere bai, ekoizpen eredu edo sektore ezberdinen arteko elkargune hoi, eta hor, astu aitatzen zuen bezala goiuri garrantzitsua da, ez bakarrik gure artean elkartzeko, baizik eta elkarrekin ikasteko, eta bizkete helburu batzuk, etorkizuneko helburuak edo jartzeko, eta hori ere baliagarria izan zitekeen, eta hori zen bertze helburu bat edo bertze ondorio bat, gazteentzat, instalatzen ziren gazteentzat ere izan zitekeen aukera bat agroekologiaren bidean edo jorratzeko, ez? Gero, bertze ondorio bat eta argita-argipi gelditu zena zen herritarren parte hartzea, eta hori garrantzitsua da, eta gaur egun ere hori bermatzen da, eta EH-kon gauden 230 lagunen artean, gaude ekoizleak eta baita herritarrak, eta azkenekoz identifikatzeko tresna baten behar. Eta, hori ikusita nolabait ere behar ginen osatu edo oinarri bat eman, ez? Eta identifikatzaile hori oinarri harturik erabaki zen ekologikoa zigilorez gain zenbait irizpide lantzea. Zakite azaltzen ez, Orduan, oinarrian daude lau irizpide. Alde batetik ekologikoa ziurtagiria beharrezkoa dela, eta hori
gainera berretsi zen azkeneko, 2023ko batzar orokorrean, ondokoa da gertukoa, gero ekonomia sozial eta solidarioa, eta giza neurri. Orduan, giza neurrikoa, tamaina, eta oinarri horiek kontutan hartuz, landu genituen irizpide batzuk. Oinarri bakoitzari dagozkionak. Ez ditut aipatuko, zeren badira zenbait irizpide, eta gero ere kontutan hartu sektore bakoitzeko edo azpi ekoizpen bakoitzeko ere ezberdinak dira irizpide hauek. Orduan, nola iritsi gara gaur eguneko egoera hontera? Edo nola funtzionatzen du EHKko BSP-a? Egia da, eta goirok aipatu den bezala, mundu mailan badaude BSP ezberdinak, eta gure sorreran edo, bai egin begirada bat, edo aztertu genituen, zein egokitzen altzen gure egoerara, edo hemengo nekazaritzara, edo ekoizpenera, ez? Begiratu genituen ezberdinak, eta bakoitzatik hartu genituen interesatzen zitzaizkigun oinarrian. Orduan, momentu honetan guk egiten duguna da, lantaldetan, banatu gaude lantaldetan, badaude 12, baina denak zenbaitzuk elkarrekin egiten dira, den bagon fruta zainak, edo haragi zainak, edo behiesne ditugunak, ez? Norbera lantalde ezberdinetan banatzen da, eta lantzen ditu hor irizpide batzuk. Gero, irizpide horiek, iritsi behar dugu adostasun batera, pasatzen da galdetegi batera. Galdetegi horrekin, gaten gara, momentu enten, 2 urtetik behin, etxalde bakoitzara. Deitzen diguna da, bisita kanpaina. Eta, bisita kanpaina horretan, galderoiek egin ondoren, lehenik eta behin, nork parte hartzen du bisita kanpaina horietan? Etxaldeko nagusiak, egon marko luke, gero, bertze ekoizle bat, eta herritar bat. Gutienez 3 personak egon marko luke. Erdea egiten da, bisita etxaldean eta galdetegia. Gero, galdetegi hori eramaten zaio BSP batzorde teknikora, edo lehenago onarpen komisora. Eta beraiek baloratzen dute galdetegi horretako erantzuna. Eta, horiek, kontutan hartu, zenbait irizpidetan, baditugula adierazle mugarri batzuk. Hau da, azaldeko izkizuek, eta badituze pasatu dizkizu horri honetan, 4 oinarrietarako baditugu mugarriak diren irizpidean. Adibidez, ekologiko zigilua ez duen batek, behar du ekologiko zigilua, baina bere jarduera nagusiak. Ez badu betetzen, ez du identifikatzailea erabiltzeko aukerarik izango. Gero, bertzea da gertukoa. Gertukoan kontuten hartzen duguna da, gertukoan izango zen salmenta eredua. Ekonomia sozial eta solidarioan parte hartzea. Baitugu mugarri batzuk, nahi eta nahi ez bete behar direna, eta ez baldin badire betetzen, identifikatzailea ez duke erabiltzen ahal izango. Horai bai, baten batek, ez baditu edo baditu zaitasunak mugarri hauetan, denbora bat ere emango zaio iristeko edo lortu alizateko irizpidea. Zeren azken finean, kontutan hartu behar dugu, etxalde ezberdina garela, bakoitzak erritmo ezberdina ditugula, eta gure helburua ez dela kanpoan inorruztea. Baizik eta hau bide bada, eta beti hartzen dugun bezala agroekologiaren bidean gaude. Irizpideak aldatzen diren bezala, denborakin aldatiko ditugun bezala, ere bai, etxaldeak aldatzen joango gara, eta batzuk denbora gehiago beharko dute egokitzeko guk uste dugunara norak joan behar dugun. Hoi izango zen gutxi gora bera gaur egun funtzionatzeko modua. Eta, ondoko galderetan aipateko izkizuet, ze zaitasunekin edo, nire partetik, hoi izango. Eskerrik asko Aitor. Orduan hor, azaldu dizkigu, zelan irizpide desberdinak kontutan hartzen diren, salmenta eredua eta ekonomia sozial eta solidarioa eta bat.
hortik igual tiraka, ez? Datu bat emango dizuet, ifoamekoa bai. Europan, 2023an 16 berme sistema parte hartzaile zeuden, eta 2024an 28 kontabilizatu ziren. Orduan, BSP-ak aktiboki garatzen ari dira, alandare ez dire egitura ofizialak izango genuke, baina badago hori interes bat, ez? Zein da, ez? Pizka dator igual, Mirene zure ikerketatik tiraka, zergatik uste duzun garatzen ari direla berme sistema alternatibo gisa, ez? Europan ere, ofizialki aitortuta ez dauden arren, eta nolabait ez, beharrezkoak direla, atzematen dela, azken finean, helburu politiko zehatz batzuei igual erantzuteko gaitasuna daukatelako, zeure ikerketatik abiatuta horri, zer esan aldi duzu, horren inguruen. Vale. Ez egizu kontatuko izuetea, asko ezaguna zeate eta, bueno, hitz egin dezakezute kasik dagoen moduan, ez? Baina, bueno, hor bi galdera bezala ikustituta, lehendabizi ze irizpide politiko daude benetan baita ere, ez? Aitorrek aurreatu ditu batzuk, ez? Ideia nagusian ikuste dut ere, goiburik hasieran eman duzu, ez? Berme sistema parte hartzaileak tokira egokituta daude, kasu honetan Euskal Herrian gaude, eta kokatua daude, eta horrek erabat dana aldatzen du. Kokatua egoteak nolabaiteko ere eragileen parte hartzea ekartzen dulako, ez? Eta horrek bai nekazari, bai kontsumitzaileentzat ere eta baita ere komunitatearentzako ekarpen desberdinak ematen ditulako, ez? Nekazariei autonomia alduntzea, bueno, Aitorria aipatu ditu batzuk, baina kontsumitzailei bai, ezta? Konfiantza, gardentasuna, kontsumitzen duen horren ezagutza, eta gizartean demokratikoagoak eta praktika agroekologikoak ere nolabait sozializatzeko aukerak ematen ditulako, ez? Gardentasun eta inkluso ikuspegi kulturaletik, ezta? Baina zein dira irizpide politiko horiek, eta oso labur esango ditut titularrak eta dira olako potoloak, baina guk behintzat gure ikerketan identifikatu ditugu 5 irizpide politiko nagusi biltzen dituztela berme sistema parte hartzaileek. Batetik justizia soziala, eta hor nola materializatzen da hori adierazletan edo Aitorrek aipatu duen bezala, lan baldintzak, elikadura eskubidea, inklusioa, parte hartzea, ez? Badago irizpide bat, genero berdintasunean ere materializatzen da, emakumeen erabakietan parte hartzean, indarkeria matxistaren inguruko irizpideak ere jasota, zaintza lanen aitortzan, baita ere, bai? Hirugarren irizpide politikoa ikusten duguna da, elikadura burujabetza bera garatzearena, tokiko praktika agroekologikoak, landuz, sareak eta aliantzak, Prisak ere aipatu ditu, horrek duten garrantzia, intzidentzia politika publikoetan, besteak beste. Laugarren irizpide politikoa identifikatu genduna izan zen parte hartze komunitarioa, horrek gaur egun ere ditun mugak eta zailtasunekin noski, erabakiak kolektiboak direlako, izaera desberdinetako eragileak parte hartzen dutelako, eta parte hartze hori hausnarketa kolektiboan oinarrituta ere badagoelako. Eta 5. irizpide politikoa, hainbeste igual batzutan azpimarratzen ez dena berme sistema parte hartzaile batzutan, baina, nik uste DH kolektiboan adierazle batzukin ere jasota geratu zen, kultura eta ezagutza tradizionalaren errespetua, ez? Bai tradiziozko praktika kontutan hartuta, bai belaunaldien arteko jakintza ere eta jakintza horren transmisioa azpimarratuta, gaur egun horrek daukan garrantziarekin, erreleboaren eredu desberdinak sustatzeko garaian, tokiko hizkuntza eta abar, ez? Baina, berme sistema parte hartzaile gehiago anitzak direla, baina irizpideak ere ez dira gauza estatiko bat. Gauza bizi bada, bai egokituz, baina baita ere testu inguru batean ere kokatuta daudelako, ez? Igual ez dugu aipatu, baina hau ematen da testu inguru baten, hemen gela honetan, gela bero honetan, badago elefante handi bat, ez? Dala elikadura sistema agroindustrial eta globalizatua, ez? Eta kontestu horretan ematen dira berme sistema parte hartzaileak. Eta zentzu horretan, egoera hori ere, egoera horretara eta egoera berrietara ere egokitzen dira berme sistema parte hartzaileak. Horiek badira virtualidade batzuk, baditu muga batzuk,
eta horiek ere aipatu nahiko nituzke, batzuk orokorrak dira, muga orokorrak dira, batzutan irizpide politikoak ez daude garbi definituta, ondo adostuta, ez? Eta horiek ere denbora bat eskatzen dute, askotan berme sistema parte hartzaileen eragileen aldetikan ez dagoena, ez? Zailtasuna dago horretarako noski. Gero, komunitateen parte hartzea ere muga bada, esan bezala gaur egun, zailtasunak daude, ez? Bizi garen gizartean komunitatearen parte hartzea sustatzeko aukera hainbat lekutan, eta prestakuntza eta sensibilizazio falta bat ere badagoelako, askotan deserrotzea, ez? Gizartearen deserrotzeak eramaten du horretara ere. Baliabide falta dira, Prisak ere aipatu duen bezala, eta azpimarratzen da nazioarte mailan, behar direla maila supranazionaleko aliantzak eta sareak, eta zentzu horretan beharrezkoa da hori, naiz eta muga bat izaten da, baliabide aldetik, eta askotan ere gertatzen da, edo ikusi dugu, irizpide politikoak txertatzea ere, batzutan, bigarren maila batean geratzen dira, beste batzuei lehentasuna ematen zaielako, beste urgentzia batzuei edo irizpide mota batzuei, ezta? Hori orokorrean esan da, eta zehazki, baita ere badira muga espezifiko batzuk, 3 mailakoak edo 3 tipokoak identifikatu genituen. Batetik, agroekologia feministaren ikuspegitik, maskulinotasunen deseraikuntza beharrezkoa dela, berme sistema parte hartzaileetan indarkeria prebenitzeko, baitare agroekologia feminista beharrezkoa dela, emakumeak lurraren eskuragarritasuna izateko baldintza duinetan eta lur komunaletara iritsi ahal izateko, eta 3. elementu bat agroekologia feministan lan banaketa sexuala gainditzeko. Hori espezifiko gisa, eta espezifiko gisa baita ere berme sistema parte hartzaileak interseksionalitatea barneratzea, ikuspegi antirrazista bat izateko nolabaiteko diskriminazio egoerak eta ezagutzaren deskolonizaziorako. Eta 3. gainditze espezifiko bat, beharrezkoa edo erronka espezifiko bat, azken aldi hontan bizilurren eskutik ere garatu izan dana, ez? Eta dala elikadura eskubide kolektibo gisa ikustia, eta hor, prezio bidezko eta anitzak, elikadura eskubidea eskuragarri izatea, badaude hainbat, esan dezakegu muga orokorrak eta muga espezifikoak. Ulertuta, berme sistema parte hartzaileak daudela garatzen, esandako elefante hori gelan izan da. Hori uste dut oso importantea dela. Hortaz, eta galdera erantzun da, kontutan hartuta, irizpide politiko eta zari garenean, zertaz ari garen, nik esango nuke, 5 arrazoi nagusi daudela, berme sistema parte hartzaileak ez aitortuak, ofizialki ez aitortuak izan da ere, gaur egun, hazkunde hau eukitzea. Zeren askotan hartu izan dira alternatibo bezala, eta alternatibo ematen dudala ahula edo ez informala eta abar, baina erabateko funtzionalitate, legitimitate eta sozialki aitortua badira. Eta aitortuak badira, badutelako funtzio sozial bat, zigiluak betetzen duen funtzio sozial bera betetzen dutelako, eta gainera gizartearen legitimitatea dute, benetazko konfiantza sortzen dutelako ekoizle eta kontsumitzaileren artean, zalantzarik gabe, bai? Bigarren arrazoia esango nuke dela, transformazio logika, ekonomia sozial eraldatzailearen logika horretan kokatuta dagoelako, oinarritako bat, EH kolektiboaren kasuan gainera, eta merkatuaren kontrol eta kooptazioaren logika horretatikan kanpo geratzen delako, eta horrek nolabait sortzen du ere buru jabetza bat, kontsumitzaile eta komunitatean gizarte legitimitate hori indartzen duena. 3. arrazoi bat, parte hartze zuzen horrekin eta nolabait elikadura sistemaren kontrola demokratikoa izanik, demokrazia hori tokikoa da. Eta horretan atxikimendua, askoz ere, demokrazia krisi garai honetan, atxikimendua nabarmenagoa sentitzen da, ezta? 4. esango nuke justizia soziala lantzen duela, oztopo burokratikoak gutxiago direla, argi da Euskadiren kasuan zigilu ofizialaren
egoera edo izaera ez dela beste lurralde batzuekin konparagarria, publikoa dalako, noski, zentzu horretan, baina oro har ikusi duguna da beste hainbat lurraldetan, Andaluzian, Katalunian beste lurralde batzuetan, berme sistema parte hartzaileak aztertzerakoan oztopo burokratikoak handiak dira eta honek justizia soziala gutxitzen du, inklusioarako, ez? Beste baldintza zaurgarrituetan dauden pertsona eta kolektiboak parte hartu ahal izateko. Eta bosgarrena esango nuke, baduela izaera bat, eta moldatzen dalako, zeren berme sistema parte hartzaileak beste modu batera egiten dute, guzti hau eginda. Beste gauza bat dira. Eta beste gauza bat dira horretan, badago, irizpide agroekologikoak barneratzeko eta praktikara eramateko proiektuetan malgutasun bat badute, giza izaera badute, eta agroekologiarekin lerrokatuagoak daude. Horre guztiak egiten du benetan zigiluak behar dute aitortza legala. Ezaugarri hauek, eztabaidatan esaten da, ezaugarri hauek dituzten ez dute behar legaltasun bat, badutelako legitimitate bat. Baina, bai behar dute seguraski aitortza bat. Eta gero aurrerago igual horretaz hitz egingo dugu, ez? Gaur egungo Europako politiketan eta Europako estrategietan berme sistema parte hartzaileak ez dute aitortza hori. Badute legitimitate sozial bat, baina aitortza hori falta dute, ez? Naiz eta irekiak, justoak, demokratikoak eta kolektiboak izan, ezta? Orduan, nik hortik erantzungo nuke kontutan hartu behar ditugu zeintzu diran irizpide politiko horiek, dauzkaten mugakin, noski, bai? Baina, importantea direla, elikadura burujabetzaren lanketa horretan, erabateko gizarte babes hori jasotzen dutelako, ezta? Hoxe. Aderto, eskerrik asko. Gainera, denboran barruan, eskerrik asko. Judik, igual zurekin jarraituko dugu, orain BSP-en inguruan hitz egin dugu, eta EH kolektiboan, EH-ko zigilua izateko ere, Europako zigilu ofiziala ere behar dugula, ez? Azkenean, hor badago, bi zigiluen arteko harremanen uztartze bat, ez? Gertatzen da. Eta hor, galdera izango litzake, ez? Zer ematen dio Europako zigilu ekologikoak EH-ko hori, eta alderantziz ere EH-ko, zer ematen dutzen hortik. Bai. Igual, lehenik eta behin aurrekari txiki bat jartze aldera, esan daiteke, elikagaien ekoizpenean ezarri den eta bultzatu den produzio eredu industriala, espezializatua, eta gure kasun gainera oso intensiboa, kaso askotan ez, horrekiko alternatiba Euskal Herrian zigilu ofizialaren eskutik joan dela, ez, hamarkadatan zehar. Zertifikazio Europako zigiluaren erregulamenduaren aldeko zertifikazioa 80. hamarkadan hasi zen, ez, eta horre kontseiluak eratu ziren, kasu honetan, izaera publikoa daukate, sektore ekologikoak partaidetza dauka, boto eta erabakimena dauka kontseilu horietan, eta izan ere, hegoaldeen, autonomia erkidegoko kasun ekoizle kopurua 0,2koa da, Nafarroaren kasun ekoizle kopurua 0,9koa da, iparraldeko datua ez daukat, baino, nolabait lerratze maila gure Euskal Herrian zigiluarena oso handia da sektore ekologikoan. Hamarkadatan zean alternatiba agroekologika garatzen joan den sektore horretan edatze maila oso potentea da, ez? Eta, horrekin lotuta, 2000. Hamarkadan beste hausnarketa fase batean sartu zen sektore hori, ez? Eta hausnarketa horretan ikusten zena zen, alde batetik, Europako erregelamendu hori Europan arautzen dela, eta igual hori da. Eta malgotze joera badula, ez? Eta fase diferentetan, malgotze fasek ematen ari dela.
Bestalde, lurraldetasunari dagokionez Euskal Herritik Euskal Herrira bazela nahi bat izateko definizio eta babes bat agroekologiari dagokionez. Eta horretaz aparte, hori da, ez? Malgotze arrisku hori, lurraldetasuna, eta baita ere, irizpide agroekologikoetatik areago, beste irizpide batzuk, agroekologiak aurreikusten, barne biltzen dituen beste irizpide horiek, landu nahi zirela, ez? Eta orduan, testuinguru horretan, hori, ez? Galdera hor zegoen, azaltzen zen galdera hori, ez? Europako zigilu ekologikoak zer ematen dio EH-ko bezalako BSP bati eta alderantziz, ez? Bueno, pues, kasu honetan, zigiluak alde batetik ematen du Europako erregelamenduaren araberako zertifikazioa eta etiketatzea. Zertifikazio hori oinarritzen da araudi tekniko batean, araudi tekniko horren atzean dago perspektiba bat lurraren emankortasuna, ura, bioanistasuna eta naturako elementuak babesteko, elikagaia produzitze eredu horretan, baita ere animalien ongizatia eta beraien behar fisiologikoen araberako eredu bat, ez? Agrokimiko eta transgenikoen erabilera erabat mugatua, noski, esan bezala ez, lurrari lotutako ekoizpen eredua da, eta hori dena erabat araututa dago, eta lehenesten dira edo markatzen dira teknika prebentibo batzuk, ez? Hori dena aurrera eramateko, eta teknika prebentibo horiek oinarrituta dare aintzinatik datorkigun ezagutza batean, ez? Elikagaiak produzitzeko garaian. Eta horren zertifikazioa eta etiketatzea ofiziala eskaintzen dio zigilu ofizialak BSP-ari, ez? Arlo hori dena ziurtatzea. Eta ze eskatzen dio EH-ko BSP-ak, ez? Zigiluari? Ze gehitu egiten dio, ze gehigarria, hori da esplikatzen aritu zaretena, ezta? Alde batetik maneio ekologikoari gehigarriak sartzen dio, dimentsioari ikuspegi soziala, ez? Sartzen dituztenak, dimentsioarekin lotuak. Bestalde parte hartzailetasuna, ez? Ikuspegi demokratiko hori, ez? Eta baita ere kulturala. Tokikoa, salmenta ereduai dagokionez, baita ere produzitzeko lehengai horiek nundi datozen, hori oso importantea da, ez? Eta hori dena, EH-ko BSP-k eskaintzen du, eta alde horretatik, ofizialtasun horretatik, zigiluak eskatzen duna da, alde batetik, konseilua publikoa den einen eskuragarritasuna, ez? Ziurtapen horiek lortzeko garaian, kostu badago administrazioaren aldetik ekarpen bat, publikoa den einen, eta tasak eta sektoreak berak erabakitzen du, ze tasa edo parte hartzen du erabakitze horretan. Ziurtapen hori onartua da, administrazioaren aldetik ere bai, noski, eta orduan hor dago, esan bezala ez, politika publiko, bai Europatik datozen fondoetatik artikulatzen diren laguntzetan parte hartzeko aukera, bai tokiko administrazioak martxan jartzen dituzten diru laguntzetan parte hartzeko aukera, bai erosketa publikotan, bai oro artikulatzen diren laguntza publiko ezberdinetan sarbide zuzena, harmonizatua dago, ez? Irizpide maila horiek harmonizatuta daude Europa mailan, eta esan bezala, ez? Berme bat, ikuspegi tekniko batetik, ziurtatuta dagoelako ekoizpen eredu hori normatiba jakin baten arabera ematen ari dela. Eta azken finean hori da oinarri bat, ez? BSP-k hortik abituta dauka oinarri bat, hortik gora eraikitzen segitzeko agroekologiaren bidean, ez?
Eta bueno, hortik aipatu leizke, ez? Enekeren kasun adibidez, ez? Dala autonomia erkidegoko kontseiluak, kasu horretan kontrolanak adibidez 2024an 1122 kontrolanak egin zien, 740 eragilei. Bueno, hortik aurrera emaitza 186ak ez dituzte arau austerik izan. Analitikak ere egiten dira. Hor dago, hori da, artikulazio oso bat, ez, kontrolatzeko eta berme hori dena jaso dezake BSP, ez? Ikuspegi agronomiko horretatik. Eta bueno, pues laburbilduz, izango lirateke nor nori, ez? Zeinek zeini zer ematen dio bakoitzak besteari, ez? Kasu honetan, zigilu ofizialak EH-kori ematen dio berme ofizial bat, iruditzen zaigu hori dela oso importantea, arlo agronomikoan, ekoipamen babestua, etiketatu ofizial bat, administraziotik, gainera, Europatik, itunberdetik eta datorren korronte eta politika publiko guzti horietan parte hartzeko sarbide zuzena, eta konsumitzaileen ezagutza maila bat, ez? Eta aldiz, EH-kok ze ematen dio zigilu ofizialari. Kaso honetan, ematen dio, sinisgarritasuna, benetakotasuna, tokikotasuna, eta iruditzen zaigu zigiluarentzako oso importantea dela agroekologiaren aldeko mugimendua, kasu honetan BSP-ren bidez garatzea planteatzen dena, bat etortzea zigilu ofizialarekin. Hori, zigilu ofizialarentzako oso importantea da bere sinisgarritasuna konsumitzaileengan mantentzeko. Eskerrik asko. Zigilu ofizialaz aparte, eta Euskal Herrian, EH-ko bezalako BSP-az aparte, Euskal Herrian badaude beste berme sistema batzuk, eta horietako bat iroki da, bai? Orduan gaur erori daukagu irokiko ordezkari gisa, eta, galdera zuretzako ez zango da putxu bere bai, EH kolektiboa eta zigilu ofiziala azaldu den bezala, azaltzeko ez, zeintzuk diran irokiren helburuak, ez, ezaugarri nagusiak, zei irizpide bete behar diren, agian ez, iroki marka lortzeko, non dira torren, ez, orokorrean, jendeari ezagutzeko. Beraz, idoki kokatzeko, 1980an sortu den laborariek egindako zigilu bat da. Hori aterara zinez laborarien gandik. Denboran industrializazioa hasten zen bete-betean. Jakin behar da, Ipar Euskal Herrian gehieneko izten zena eta dena oraindik da ardi esnea. Eta agian ezagutzen duzue haupe oso iratzi sormarka. Eta hori hasi zelarik eta ohartu ziren, hazkuntzan ere bazen industrializazio fase azkar bat, egan nahi du batimenduetan ekoizten diren kabalak eta pixkat kanpora atera gabe. Eta hortik laborari batzu hasi ziren gogoetan eta behar dugu zerbait egin hori defenditzeko, zenta Ipar Euskal Herriko laborantza irautzen aldu kolpez. Denboran sindikalismoa aktibo zen eta Frantzian zehar ibiltzen ziren, egualdean ere, orain baino gehiagoan dian, eta ohartu ziren ari zela dena irautzen eta galtzen, eta aski fite. Beraz, hortik taldea muntatu eta irizpideak ezagri. Idoki jakin behar da, ez dela agroekologiaren nola egan. Baditu oinarri biziki politak eta hor ditu, baina ez du zigilua baitezpada galde egiten. Gero dineniz pixka bat hori sakontzera eta ez da baidak eta bar.
kokatzeko ere. Zenta ustion entzun dut garatu dela initz agroekologia egoaldean, mena ez da, nahi duriko hain garatua izan Ipar Eskoalegian. Deia etxalde txipiak zirelako edo ez dakit, ez dut hori ez dut aztertu, baina orain ikusten dut zendako hortan den ere iduki, eta zendako, adibidez agroekologia, zendako ez den galde egiten. Ez da baidak badira, eta ongarriak direnak ere. Galdu gabe. Beraz, behar da hori kontekstualizatu, duela 30 urte pasako zigilua da hori, orain. Kokatzeko ere badira autokontrolak, 3 urtetarik, barneko kontrolak egan nahi du langile bat eta beste laborari bat. Ez da arrunt parte hartzailea zen eta bezeroak ez dira hori eskaz da agian. Eta gero beste 3 urtetatik kanpoko enpresa bat edo ziurtagiria emaiteko nola hartzen duzuzuak. Baina hori kanpotik etortzen dena eta frantses estatuaren gandik ezaguntua dena. Piskat ofizialtasun hori ukaiteko. Gaur egun azken 2 urteetan ere kokatzeko, naiz eta ez arrunt ofiziala izan, egan nahi dut ez agroekologiako, Europako agroekologiako berpisua ukan, zilegitasuna baduz, eta azken denboretan, Ipar Eskoalegiko diru galde egite, komplikatuak dira, politikaren hemen, administrazio aldetik, onartua izan da, idokiren barne balimazinen, basartzen zinen, pundu gehiago ukaiteko eta bar. Beraz, zilegitasuna ukaiten alda lan eginez tokiko politikariekin eta bide eginez. Beraz, nik baduk nabardura ezartzeko ere kasu. Joaiten girelarik sobera, galtzen aldugu ere egiaren zilegitasuna sobera sartuz administratiboan. Hau ene ikuspegia da. Baina, lan eginez eta posible da, ala ere. Beraz, kokatzeko nola sortu zen. Bazen, etxe ekoizle zinez, egan nezake bizkar ezurra zela etxe ekoizpena. Egan nahi du, etxean behar zela ekoiztu lehen gaian. Hau da, ezin duzuzuk esnea kanpoan erosi. Hau posible da EH kolektiboan adibidez, ondokoan EH kolektiboan denak eraldatu eta gero saldu. Hori idokiren baitan ezinezkoa da. Behar da, baitezpada ekoiztu zure lehen gaia, eta behar du gutienez 150 osatu saltzen duzun ekoizpenean. Hau izanezake pixkat ardatz potoloa dela. Gero neurri tipikoa, nola ez, bada hainbat pinta esne edo hainbat eremu pertsonaka baditugu uste dut 16-17 arlo ezberdin. Argigasna, izan daiteke fruituak, barazkiak, badira zozkiak, orain garatu da. Eta beraz bada neurriarena. Hori babesteko lujaren jabetza, sinplekin, argi eta garbi, ezin dira etxalde potoloak idokiren baitan izan. Gero eraldatzearena ere, biziki kontrolatua da, egan nahi du, guk behar dugula ekoiztu gure eskuekin. Ezin dugu eman auzokora edo beste enpresa batera eta gero saldu. Hau debekatua da. Eta saltze sistema ere, 150 gutienez, behar da zuzenean saldu. Egan nahi du, zuzenean kontsumitzailera edo izan daiteke jatetxe bat, gero berak salduko duena, edo denda bat, gero berak salduko duena, baina hortan geritzen da. Batzuek osoki egiten dute, beste batzuek ez, bara hortan ere ezberdintasuna egitz. Ez dakit irizpideak askitu eman ditut, horiek dira ardatz nagusiak, badira lau, baina gero barnean, badira EH-kon bezala, sailaka ezagri diren mugarriak. Eta aski zorrotzak dira, eta oartzen gira, historikoki, adibidez, gazna aspaldian ekoizten den zerbait da, beraz, zinez berezituak gira, eta ostena bizki potoloa da. Irizpideak luzeak dira. Beste sail batzuetan harinagoa da, zenta dira sail behiak, adibidez badira ondjoak,
Eta beti joa iten gira galdetzera inguruan nola pasatzen den, eta gogo eta beti pasatzen da laborari talde horren artean, gira 15 bat, biltzen girena akan, administrazio kontseiluan, eta hor beraz biltzen gira hilabetean behin, pasatzeko, galdezketak eta gogoetatzeko beti. Hortan da parte hartzailea. Beste zerbait ere, jendeak ez badu errespetatzen arau bat edola, ustentzako epe bat. Mugarriaren arabera epea ezberdina da. Batzuetan askifite egiten alda, 2 aste, hilabete bat. Beste batzuetan, kabalazkuntzan edo, berdin ezin duzu dena aldatu, beraz 6 hilabete emaiten dira. Hori ere netzat biziki importanta da ez baztertzearena, baina beti gogoetatzea, zenta ezin da dena irauli, ezin da dena kolpez aldatu. Eta bada zinez harreman hori eta denborarekin aldatzeko, hobetzeko. 2016an behar da egan ala ere sargai kimikoak ulertzen duzu hori erten utalarik. Onkailu kimikoak eta horiek debekatuak direla. Sartzen diren berri guziak 2016etik nahi edo ez debekatua dute, ez dute denbora hori. Aldiz hor barnean ziren etxaldeak batzu historikoki hor dira. Haiek ukan dituzte, badituzte alduen urte arte, heltzeko hortara. Baina oraino hartzen gira egin eta autokontrolak eta ez ditugula denak nahi bezala lortzen. Eta hor, guk baditugu eztabaidak. Eta ez direnak erretxak, badira zinez tirabirak eta batzuek bauta haien posizionamendua. Eta horrek uste dut gainerat hartzen duzularik zinez testu ingurua, hortan dela zailan. Guai dugu egin behar urratxa, 2016an egin zen deia gogo eta hori, izan zen pataska handi bat, arrazei begira, eskoalegiko kabalak soilik, edo eskoalegiko aziak soilik, baina zer da eskoalegiko azi bat, eta beraz haulako hausnarketak ditugu, eta nik biziki aberasgarria atxemaiten dut, baina horrentzat ere behar da armatu, behar da informazioak jaso, behar da gogoetatu, eta batzuetan pixkat berdin, etxerik izaiten alda, baina parte hartzaile hori biziki importanta da. Eta justuki laborariena egotea, hori netzat baitez badako da. Baina, horren aditik justu bukatzeko, EH kolektiboak duena da gaur egun hartzen iz, bada laborantza mundua, eta gero bada kontsumitzailea, eta kontsumitzailea bera, junt galdua da. Eta berme sistema parte hartzaile batean laguntzen aldu pixkat, bederen zu bitxipi bat egiten. Ez da hundia segiten, gero hori aipatuko dugu. Bale, hori ikusten da ez, iruki eta EH-koren ezberdintasun bat ez, izan dikela. Egia da gero aipatuko duzu, baina zure aipatu duzu azpisektore bakoitzak ere bere agindua ditu bere ezbadaidatik eta zagoan ez. Hor orduan entzen gare azkenengo puntura, eta pista bakagu, bera esan bezala Nature Progreko kidea, eta zuri pista galdetu nahiko benizuke apurretu behar ez, indotu bezalaz Nature Progre aurkestea, ze oinarrizko ezaugarriak dituen, zeintzuk dira bere mugarriak, marra gorriak, zango nuke, nolakoa da funtzionamentua, eta ez dakit, aipatu diren EH-ko eta idogitik, ze desberdintasun, baldin badago, desberdintasunik, ze ikusten da, berde sistema batean. Zeuri ematen dut, bai? Donc, Barkatu, zuten da, ez que guztu makina da, ez da hemen da, ez dut On entend bien, non. Parlez fort. ok, je vais essayer. nahiago zuen mikrofonoa saiatzen gare? Bai. Mais on reste à une BRS, c'est un Bai, uste dut ez. pas si nécessaire. Ez du unek behar azkenan ez. Eskatzen ari ziren. Ok.
Beraz, pizten dut? Ce que j'allais... Bah, sauf s'il y a du monde qui parle français, c'est pas nécessaire que j'ai le micro. Hein. Voilà, à mon avis, mais voilà. Je vais essayer si ça va pas en le mettre. Donc, Nature et Progrès, en fait, est né en 1964 sous l'impulsion en fait de la société civile. En fait, ce sont des producteurs, des consommateurs qui voulaient développer un modèle agroécologique, un modèle qui sortait justement de l'agriculture conventionnelle, de l'agriculture intensive, et qui voulait aller vers un système, on va dire, qui respecte les cycles de la nature, qui respecte l'environnement. Mais c'est pas seulement ça. Il n'y avait pas qu'un projet autour de l'agriculture, c'était vraiment un projet autour de l'alimentation. C'était en fait un projet de société que Nature et Progrès voulait développer. Ce qui fait que d'ailleurs chez nous, il n'y a pas que des producteurs et des consommateurs, puisque nous avons les deux, mais on a aussi des artisans et des restaurateurs qui peuvent se faire labelliser Nature et Progrès. En fait, Nature et Progrès a développé différents types de cahiers des charges. Donc c'est tout ce qui a rapport en fait aux soins, à la protection de la nature. Et à vrai dire, Nature et Progrès recherche toujours à se lier avec même d'autres structures qui pratiquent les SPG, comme par exemple, ou dans d'autres domaines qui peuvent être le bois, l'éco-construction, tout ce qu'en fait qui peut aller vers le projet de société qu'elle s'est fixé. À savoir un monde plus juste, plus équitable, qui protège son environnement, qui travaille avec son environnement et qui respecte en fait l'homme, mais aussi la nature. Alors, comme je dirais, en tout cas de ce que j'ai compris, pour Idoki, mais je pense que c'est la même chose pour Hacheko, c'est aussi une démarche d'amélioration. Donc c'est vrai qu'on va pas, on en parlera, on va y venir un petit peu plus tard, mais on va voir qu'on peut avoir des périodes de conversion déjà quand on rentre chez Nature et Progrès, mais aussi quand il y a un point qui pose problème chez un producteur, on va lui laisser un délai, par contre qui est encadré pour se mettre en conformité. Cette association qui a été créée en 1964 a permis la création de plusieurs structures, mais a surtout abouti en 1972 à la création donc des premiers cahiers des charges. Ces cahiers des charges évoluent, donc ils sont révisés en fonction de la demande des consommateurs ou des producteurs, mais vous avez aussi des nouveaux cahiers des charges qui peuvent apparaître en fonction des demandes des professionnels. Donc par exemple, depuis 2025, après, ça fait plusieurs années qu'en fait les ostréiculteurs, par exemple, ont tapé à la porte de Nature et Progrès et ils ont été accompagnés par Nature et Progrès pour créer un cahier des charges qui est désormais validé et qui donc est en fonction depuis donc cette année. À côté de ça, Nature et Progrès a accompagné aussi un autre groupe qui souhaitait rentrer dans la structure, qui étaient les spiruliniers, par exemple. La spiruline. C'est une cyanobactérie. Voilà. Ouais. Et donc, Nature et Progrès a accompagné ce groupe, mais par contre a refusé de le faire entrer chez Nature et Progrès pour des raisons parce qu'il y avait certaines choses qui ne correspondaient pas aux critères, mais par contre les encourage à continuer cette démarche. Au niveau des critères, alors en fait, Nature et Progrès ne regarde pas seulement le cahier des charges, il regarde le système. Donc si on parle de la ferme, on regarde le système ferme. C'est-à-dire que par exemple, quand on va faire une enquête, alors chez nous les enquêtes, la mention elle est renouvelée pour chaque année. Donc les enquêtes ont lieu tous les ans. Sauf exception faite de ceux qui sont aussi certifiés par la labellisation officielle, donc la labellisation officielle agriculture biologique. Ceux-là peuvent avoir une dérogation et n'avoir, leur enquête réalisée tous les 2 ans avec l'accord de leur COMAC. Alors, je vais juste un petit peu expliquer le fonctionnement de Nature et Progrès. C'est-à-dire que dans Nature et Progrès, il y a plusieurs
structures. Il y a le Conseil fédéral qui, lui, correspondrait, on va dire, à un conseil d'administration. Mais cette structure est amenée à disparaître. Les orientations qui ont été décidées lors des dernières assemblées générales fait que le Conseil fédéral va petit à petit disparaître au profit de commissions, de différentes commissions. Ensuite, au sein de Nature et Progrès, vous avez ce qu'on appelle les COMAC. Donc vous avez la COMAC fédérale et les COMAC locales. Alors, si vous voulez l'acronyme, le détail de l'acronyme, il faut que j'aille le chercher parce que j'ai tellement l'habitude d'utiliser COMAC que je ne peux même pas vous le traduire. Mais la COMAC fédérale, en fait, c'est elle qui est en charge de la gestion de la mention. C'est elle qui va attribuer ou pas la mention. C'est toujours elle qui a le dernier mot. Par contre, elle donne pouvoir aux groupes locaux. Donc, elle donne pouvoir aux COMAC locales, qui sont donc sous la tutelle des groupes locaux. Les COMAC locales vont réaliser donc les enquêtes tous les ans chez leurs adhérents. Les enquêtes sont réalisées donc au minimum par 2 personnes. Si possible, un professionnel et un consommateur. Et donc, une fois que les enquêtes ont été réalisées, on réalise une ou plusieurs COMAC locales dans l'année, c'est-à-dire c'est le moment où on se retrouve pour étudier les dossiers, où on discute des dossiers, pour attribuer ou non, et où on discute aussi des problèmes que rencontrent les producteurs, voir comment on peut les aider, donc on échange. C'est là où aussi on fait remonter les problématiques qui peuvent être renvoyées à la COMAC fédérale, par exemple. Et la COMAC locale va donner un avis. Et donc cet avis va retourner à la COMAC fédérale. S'il n'y a pas de souci, la COMAC fédérale va dire « OK, attribution de la mention ». Si ça pose problème, soit elle se trouve légitime pour aborder le problème et elle va donner son avis, soit elle va demander le conseil d'une autre structure qui est le CTI. Donc ça, je peux vous en parler un peu plus. Le CTI, c'est le Conseil technique interne. Ce Conseil technique interne travaille en fait sur les cahiers des charges et travaille sur les problématiques qui remontent des groupes. Donc sur les différents points, un point qui ne rentrerait pas dans le cahier des charges, donc ou qui ne serait pas précisé dans le cahier des charges, le conseil technique interne va prendre en charge ces questions-là. Ce conseil technique interne ne travaille pas tout seul. C'est-à-dire que ce n'est pas lui qui prend toutes les décisions. Lui, il est là pour s'assurer que les cahiers des charges et tous nos cahiers des charges sont accompagnés aussi d'un guide de lecture. Donc lui, sa mission, c'est de s'assurer que la charte Nature et Progrès, en fait, quand on rentre chez Nature et Progrès, on adhère à des cahiers des charges, mais on adhère à une charte. Donc alors, excusez-moi. J'essaie juste de m'exprimer. La charte. Ouais, non, doit s'assurer, voilà, excusez-moi, que toutes les décisions seront prises et correspondront en fait à la charte de Nature et Progrès, au guide de lecture et au cahier des charges. Si elle ne trouve pas la réponse, si elle ne peut pas prendre une décision seule, à ce moment-là, elle peut soit faire passer la question à tous les groupes locaux de France et de Navarre, comme on dit, voilà, à tous les groupes locaux qui existent, ou elle peut alors s'adresser aussi, elle peut mandater des groupes techniques. Donc, les groupes techniques, ce sont les CT, qui sont une émanation du CTI. Donc CT, ce sont des groupes techniques par production qui travaillent sur le cahier des charges. Donc moi, par exemple, je fais partie du CT apiculture. Voilà. Et donc, quand une question se pose très technique
au niveau de l'apiculture qui n'est pas dans le cahier des charges, alors le groupe local peut s'adresser, la CTI peut s'adresser soit aux différents groupes locaux pour interroger tous les apiculteurs et tous les membres donc des groupes locaux, soit aussi poser la question au CT apiculture par exemple. Ensuite, elle va faire remonter l'information, s'assurer que ça correspond bien, la réponse correspond quand même à la vision de Nature et Progrès, donc sa charte, son cahier des charges, etc. Et va rétribuer l'information au groupe qui a fait la demande. Sachant que si aucune décision ça peut aller aussi un peu plus haut au niveau de l'AG, si aucune décision ne ressort. Enfin, il y a différentes étapes de toute façon dans le processus. Je voulais dire aussi une chose importante, mais je l'ai oublié, donc on verra si j'en reparle un peu plus tard. Le cahier des charges, lui, il est un peu composé, j'ai un peu vu 2-3 documents de chez vous, de Hacheko, de ce qui est... c'est-à-dire que nous avons 3 critères dans le cahier des charges. Nous avons ce qui est recommandé, autorisé, interdit. Donc bien sûr, l'objectif, c'est là où on est en démarche d'amélioration et d'aller vers le recommandé, mais on a des points minimaux à obtenir qui sont dans le autorisé. Par contre, il y a ce qui est interdit, alors là c'est marqué clair et net, et par contre, tout ce qui n'est pas écrit dans le cahier des charges, tout ce qui n'est pas autorisé et recommandé est considéré comme interdit. Par contre, si ça n'apparaît pas dans l'interdit, on peut poser la question. Et donc c'est là où on a des questions qui remontent. Qu'est-ce que je peux vous dire d'autre ? Oui, une des particularités donc, des Nature et Progrès, c'est que, comme je vous l'ai dit, c'est vraiment un projet de société. Et donc, en fait, j'ai passé mon temps ? Ah bon, alors je suis désolée, je m'arrête. Ouais. Donc, je termine. Donc, c'est pour ça que nous, on travaille, quand on regarde la ferme, quand on fait les enquêtes, en fait, c'est la ferme qui est étudiée, pas seulement la production ou les produits qui vont porter la mention. Donc, c'est-à-dire que même si chez vous, vous avez, moi par exemple, je suis apicultrice, mais si j'ai un potager, 3 poulets et 2 chèvres, eh bien, on va regarder comment j'élève mes chèvres, comment j'élève mes poulets et comment je fais mon potager. Voilà. Voilà, donc c'est en fait, on regarde le système ferme. On va regarder aussi comment, évidemment, je commercialise, quels sont mes liens avec locaux. Et en fait, pour tout ça, en fait, on a ce qu'on appelle une boussole qui est en fait là pour résumer, pour un peu, et voir aussi qu'on complète au fur et à mesure des années, qui est séparée en 4 points. En fait, on a donc un point qui est le naturel, donc tout ce qui est respect de l'environnement, le bien-être animal, la gestion de l'eau, la préservation des écosystèmes sauvages, tout ce qui est biodiversité, race locale, préservation des sols, etc. On a une partie énergie, donc le but c'est en fait économiser les ressources énergétiques. Donc qu'est-ce qu'on fait pour les économiser ? Donc ça veut dire que dans Nature et Progrès, dans le cahier des charges, et bien même nos emballages, on regarde ce qu'on utilise. Il y a certaines matières, on n'a pas le droit. Voilà, nos produits ménagers sont aussi, nos produits d'entretien, sont aussi contrôlés, c'est-à-dire on a un cahier des charges sur les produits d'entretien. Voilà, les déchets, les rejets, comment c'est traité, comment, avec quoi, avec quels matériaux on construit, etc., etc. Le 3e point, donc c'est bien sûr le social. Donc c'est construire une économie sociale et solidaire, donc commercialiser au maximum donc en local, la dynamique participative évidemment, la solidarité, la transmission, tout ce dont vous avez abordé en fait, voilà. Et enfin le 4e point, c'est l'origine. Donc c'est évidemment l'origine, c'est la transparence, c'est l'amélioration de la qualité, etc. Et donc on a le point de départ et après les démarches d'amélioration qui se mettent en place. Voilà, je m'arrête là.
Bueno, ikusten duzuen bezala, gauza asko kontutan hartu behar dira, burokrazia, gobernantza, parte hartzeak, lan asko egin behar da, eta horrez guztiak ere erronkak ekartzen ditu, ez? Igual, bigarren eta, bueno, igual, Aitor zurekin azkitu, zaututzuen, bueno, lehen eusatian aipatu duzu, EH-koren ezaugarriak eta gure honetan, zein diren idean, ez? Urte hauetan zehartu bat dituzuen zailtasuna, eta negatiboa izango, ez? Eta aurrera begirako helburuak ere, ez? EH-ko bezikari bat begirako helburuak zein diren. Mikrofona nahi duzue? Bai? Ondo? Ez? Bai. Vale. Nik, zaintasunetan edo, eta erronketan, hoxe baratuko horren iguzatikan bezala, ez? Alde batetik, pixket estruktura aldetik, etxekoaren estruktura, eta barnera begira eta pixket batzuk aldera begira. Estruktura aldetik, aipatu, etxeko, problema larrina ekonomikoa da, eta badakizue, azkenean elkarte txiki hauetan diru gutxi baldin badago, gero ere langile gutxiago daude, parte hartzeak ere gehiago behartu, eta ere mugatzen diguna da zenbait gai o zenbait lan hildo egin nahi izate hori, eta ezin izan, ez? Eta zera aipatu dut, 2007 inguruan hasi zela pixket eztabaidatzen agroekologiaren inguruan, 2008an gaude eta oraindik irizpideak definitu nahian, eta oraindik ez dugu kanpo komunikazioa egin. Ez? Daramagu hogei urte, eta ez orduen, Priskak aipatzen zuenez, ematen du hiendeko puru gehiago daukatela, estrukturaia soliduago, eta, nik uste dute, hori izango zen, igual gure helburua, horrela iritsi behar izana. Denbora gerranen du, ez dut uste dipide txarretik azine, baina azkenean bide bada eta zailtasunak ditugu, ez? Orduan, gai ekonomikoa, karte hauetan, da nik uste mugarri bat, ez? Aurrera pausoiek eman ahal izateko. Gero, barnera begira, azkeneko urte hauetan, irizpideen lanketa izan da, eta zailtasunak aurkitu ditugu, baina nik uste dut ere gure aberasgarritasun horretatik, ez? Aipatu izan da mai honetan, ezberdina garela, erranet, etxalde guztiak ezberdina gara, eta irizpide bat denentzat jartzea arrastaila da. Kontutan hartu, ez dela gauza bera, iparraldetik hegoaldera, baina Nafarroan ere, Nafarro iparraldetik hegoaldera ere. Orduan, bateratzea, zailtasuna ditu. Ez dizut ez errama. Baina aldi berean ere, ikusten da, ze aberatsa garen, zen gaur egun tendentzia da eredu berdinetara joatzea. Hori da pixke bultzatzen gaituztena, eta nik uste dut EH-kok behintzat bermatzen aldo aberastasun hau, ez? Orduan, zailtasunak izan ditugu azpisektore gehienetan, irizpideak definitzerako orduan, eta adibidez artzaintza taldean irizpidea baino gehiago definitu izan da neurrirako adibidez. Neurria neurtu daiteke artzain bakoitzak maneiatzen dituen hektaria kopuruak, baina baita ere ekoizten dituen litro kopuruak, edo baita ere lan egiten dituen orduak. Beraz ez da zaila da, ez? Eta bakoitzarentzat modu batean definituko luke irizpide hau, ez? Orduan hor ikusi ditugu zailtasuna, gero ere bai, ez bakarrik azpisektore bakoitzea, baizik eta guztientzat, ez? Nahi bali badugu irizpide amankomun bat EH-ko guztiarentzat izen, zaila da, jokatu behar dugu azpisektore bakoitzarentzat. Gero ere, zenbait ekoizpenetan ekoizle gutxi daude. Nola definitu behar ditugu adibidez? Kasua ematen zen frutagintzan edo olioan, bat o bi lagunen artean nolabait ere definitu izan beharra irizpidea. Eta ez dakit, galtzen duzu pixke perspektiba osoa, ez? Bi lagunek zaila da denontzat irizpide bera definitzea. Baina, momentu enten gaudenok eta duguna, ez? Eta poliki, etorkizunean antzinera gain gara, ez? Gero ere, eta Priskak aipatu, eta nik ez dut azaldu, baina EH-kok ere osotasuna kontutan hartzen du.
osatu zona, eta karo, kontutan hartu, nahiko diversifikatuak direla gure etxealdeak, eta hori aberatsa da. Eta zenbait kasutan jarduera nagusia eta jarduera osagarria. Ez, adibidez, frutagintzan gertatzen da, ez, adibidez nik izaten ditut behi batzuk, baina gero baditu sagardi bat. Ez dago zaberan netako sagarria dela sagardia, bertze batentzat baldin bada osagarri nagusia. Ez, irizpideak ere hor aldatzen dira. Salmentari dagokionez, zen aipatu dugu ere bai, salmenta dela irizpide mugarri bat. Ez? Orduan, hor ere zailtasunak aurkitu ditugu, ez? Eta, horiek izango zen, nolapait ere, gure zailtasunak barneari begira. Gero ere, Priskak aipatu guk orain dela urte batzuk arte, genituen 3 maila bezala, ez? Onartezina, ez? Etzela sartzen, kanpo gelditiko zela, zigilo biltzaretik kanpo, gero, komenigarria eta gero desiragarria. Hau da, norat joan behar duguen ere markatu ginen. Eta orain momentu honetan bakarrik utzi ditugu mugarria, hau da, irizpidea betetzen duena eta ez duena betetzen gutxi ez? Baina ongi legoke ere, joatea etorkizun baterako desiragarri hortara iristeko edo irizpide horien markatzen. Baina, erran bezala, hau dena egiten da gure parte hartzearekin, lantaldeak elkartzea ez da erresa, eta nik uste dut dela nahiko zenbait kasutan nekagarria, adibidez, ni US-etako sektorean gaudena, elkartzen gara urtean behin, eta azkenean da, ez, Juditekin edo Oliverrekin hitz egiteko gure gaietaz, eta ez irizpidea definitzeko. Zer azkenean nahiko nekagarria da, ez? Orduan, hori ere zaila izaten da azkenean urtero elkartzea irizpideak definitzen joateko. Eta gero, ea pixke kanpora begira, azken finean da, eta guk momentu honetan daukagun erronka da, definitu ditugun irizpide horiek nola komunikatu. Ez, eta azken finean, igual hemen gaudenak errexago ikusten dut, baina nik ekarri dut, astean aipatzen zuen bezala Mirenek, elefantea nahi nuke sartu gelan, ez, nahi dutena da, azken hemen baitu jogur ezberdinak, ez, eta, ez, gehien bada, guk hemen igual errexago ikustezakegu, baina, konsumitzaile bat etortzen denean, eta hau ikusten badu dendan, herriko dendan gainera, agertzen dira denak, zein aukeratuko du? Hau da, gure erronka izango zen orain nola komunikatu landu ditugun irizpide horiek, ez? Igual, Nature Progrese badu esperientzia gehiago, baina gu zenbait kasutan, herriko dendan hauek arpatzen ditugu, prezioa agertzen da eta jendeak hartzen duen bergea. Eta hauetan patiko du kilometro zero, bertzean ekologiko zigilua, baina zein aukeratu behar dugu, ez? Orduan, gure erronka nagusia orain izango litzateke nola komunikatu orain arte landu ditugun irizpide. Ez, eta hemendik antzinerat, egia da, gure irizpietan eta kontutan hartzen dela pedagogia lana, baina pedagogia lana iristen den tokiraino. Ez? Eta ez bakarri saltzerako orduan, baizik eta guk ere transmititu beharko dugu belaunaldi aldaketa bat, eta belaunaldi aldaketa hori eredu nagusia hau izan beharko lukela, agroekologiaren bidekoan. Orduan ikuste dut ez dela bakarri saltzea, baizik eta ze eredu nahi dugun ondoko belaunaldietarako. Hor, justu bai, EH kolektiboa badauka irizpide bat, ez, pedagogian eta etxaldetara bizitak egiteko, eta hori ere irizpide gisa hartuta dago. Hori da, norberak irizpidetan jarri duguna ze pedagogia egiten dugun, ez, kanpora begira, kasu horretan, edo etxera begira, gure etxeko ateak zabalik edukitzea, eta ez daude gaur egun hainbeste etxeko ateak erikitzen dituztenak. Eta gu beharrezkoa bezala daukagu, ez da, gure ateak behin ereki behar dugu, bisita kanpainarako urtean behin, eta gero ere saiatu beharko genuke eskoletara edo merkatu batean datorrenari azaltzea pixketea etxekoren inguruko irizbide eta baliabide guztiak, ez? Bale, eskerrik asko, justo hor Priskarekin jarraituko du, nola Aitorrek EH-ko dituen zailtasunak azaldu dituen, pixka bat Priska zuri galdetu, zailtasun horiekin bat zatozen, Nature Progrese zailtasun topatu dituen eta zailtasun hauek topatu baditu nola aurre egin badie. Eta, oraindik ere, ze zailtasunekin aurkitzen zarien zuek, ez?
difficultés, oui, il y en a. Je pense qu'on peut dire donc, les mêmes. La seule différence, c'est que nous, on est une structure qui est plus ancienne et il y a déjà, on va dire, une base qui est quand même solide avec des outils à disposition. Mais par contre, oui, les difficultés, on les trouve. Alors moi, je ne vais pas forcément pouvoir donner des réponses à toutes les questions, toutes les difficultés qui ont été posées, tout simplement parce que moi, du coup, j'avouerais que je m'intéresse beaucoup plus à la technique et que tout ce qui est un peu promotion, commercialisation, ça m'intéresse moyennement, donc je ne fais pas partie de ceux qui s'y investissent beaucoup. Voilà. Oui, on se partage tous le travail un peu en fonction de nos centres d'intérêt aussi. Il y en a qui sont beaucoup plus doués sur l'administratif, d'autres plus, voilà. Donc, mais bon, je vais essayer de répondre quand même. Donc déjà, je peux répondre à pour la difficulté de définir des critères qui correspondent à tout le monde. Donc ça, je peux d'autant mieux en parler que on a révisé le cahier des charges d'agriculture récemment et que j'avais validé d'ailleurs cette année, enfin, après plusieurs années, et que j'ai fait partie du CT technique agriculture. Donc j'ai assisté à toutes les réunions. Alors c'est un processus, je compatis, parce que c'est un processus qui est long et laborieux. Nous, on a déjà un cahier des charges qui est rédigé, donc on ne partait pas de rien. Et il nous a fallu quand même 2 années de réunions hebdomadaires, on va dire parce que bon, on a quand même respecté le rythme des agriculteurs, hein, mais entre novembre et mars, hein, donc pendant les fêtes de Noël, mais on a quand même eu une réunion hebdomadaire tous les vendredis matins pour discuter des différents points de ce cahier des charges, pour réviser ce cahier des charges. Et donc, pour moi, pour avoir vécu ça, alors on ne peut pas satisfaire tout le monde, c'est une certitude. Et obligatoirement, je pense que ce qui a été dit est une réalité, c'est-à-dire qu'on part de... L'objectif, c'est d'avoir quelque chose qui va faire consensus. Donc, parfois, il faut partir d'un peu loin, et ensuite, aux révisions suivantes, réduire petit à petit. Voilà. Moi, ça serait le conseil que je vous donnerais, sachant que... Oui, les réunions sont houleuses. Un bon animateur, ça fait aussi toute la différence. Quelqu'un qui est quand même d'apaiser les choses quand ça se les esprits s'échauffent un peu trop. Et qui est capable de dire stop, on reviendra un peu plus tard sur ce point-là, on va continuer à avancer sur un autre point, parce que là, il y a un blocage. Voilà. Donc moi, je l'ai vécu. Donc, un bon animateur et accepter parfois voilà, de partir d'un peu loin et ensuite, pour révision suivante, de travailler un peu plus dur. Voilà. Et après, nous, une autre solution qu'on a trouvée au niveau de Nature et Progrès, c'est qu'il y a certains critères chez nous qui ne sont pas définis. C'est-à-dire que c'est une... Alors, par exemple, vous avez des critères, par exemple, dans le cahier d'élevage, c'est 1 UGB hectare maximum. Une unité gros bétail. Voilà. Par hectare en chargement, ce qu'on appelle en chargement d'animaux, pour ceux qui connaissent l'élevage. Chez ça, personne ne peut écouter. Par contre, en surface d'exploitation, on dit que la taille de la ferme doit être à dimension humaine. Mais ça, il n'y a pas été possible de fixer des critères parce qu'une ferme à taille humaine en zone de montagne, c'est pas une ferme à taille humaine en zone de plaine où tout est plat. Donc en fait, et pareil, la mécanisation va pas être la même en zone de montagne par exemple, ou même en zone très vallonnée, ou en zone très plate, en zone de plaine. Voilà. Donc en fait, Nature et Progrès a fait le choix de confier ce critère-là en fait à ces groupes locaux. C'est-à-dire que c'est chaque groupe local, sur certains critères, comme celui-là par exemple, qui définit ce qui est acceptable ou pas. Voilà.
Donc ça, c'est ce que je pourrais dire sur la difficulté donc de trouver des critères communs. Voilà. Et voilà. Après, concernant les problématiques économiques, je pense que c'est le cas pour tout le monde. Ça, je ne pourrais pas vous en parler parce que sincèrement, je ne m'y intéresse pas du tout. Donc, je ne peux vraiment pas répondre à cette question, mais oui, de toute façon, l'argent, c'est toujours le nerf de la guerre. Voilà, c'est comme ça. On fonctionne beaucoup au volontariat. Et donc, par exemple, chez Nature et Progrès, il y a des salariés, mais soyons clairs, tous les professionnels et consommateurs qui travaillent soit au CP, soit au MAT, soit dans les commissions, dans les futures commissions, conseil fédéral, etc., ce sont des bénévoles. Voilà, donc c'est ceux qui veulent accorder du temps. Donc c'est vrai que. Donc après, nous, au niveau de notre groupe local qu'on a créé, parce qu'on a fait partie donc il y a le fonctionnement du fédéral, mais il y a aussi le fonctionnement des groupes locaux. Et donc, on a une base, mais après, on a une certaine liberté de fonctionnement aussi. Et par exemple, nous, groupe Pays Basque Béarn, pour avoir fait partie du groupe 65 pendant plusieurs années, on a vu ce qui nous déplaisait. Et donc, pour faciliter le fonctionnement et les participations, par exemple, chez nous, les réunions, par exemple, même comme on est peu nombreux et dispersés sur le territoire, on les fait en visio ou par téléphone. Voilà. Plutôt que, c'est sûr que c'est sympa de se regrouper, mais faire des kilomètres pour assister à une réunion, c'est pas toujours possible. Voilà. Donc pour le CT, par exemple, là je reviens juste au niveau du fédéral pour le cahier des charges, c'est pareil. Faire venir des apiculteurs de 24 coins de la France pour réviser un cahier des charges, une ou deux fois c'est possible, mais sinon non. Donc ça a été en visioconférence. On a tous fait à part deux, on a fait toutes nos réunions en visioconférence. Donc ça, c'est des moyens de faciliter la participation au sein de interne. Voilà. La difficulté. Et après, bref, donc c'est le bénévolat. Voilà, donc pour revenir au bénévolat, nous, on a juste déterminé des règles de fonctionnement qui nous permettent, pour essayer que tout ne soit pas toujours sur les mêmes personnes. Voilà. Et ensuite, au niveau de la connaissance du label, là, alors au niveau fédéral, je ne vais pas pouvoir vous répondre non plus. Et après, en fait, c'est en fait le travail de chaque groupe local. Donc, en fait, c'est chaque groupe local qui travaille à la promotion de Nature et Progrès. Donc, qui est plus ou moins dynamique. Il y a des groupes très dynamiques qui vont organiser des événements, faire des salons, de la communication, puis il y a tout groupes comme nous, petits, qui démarrons, où là, nous sommes encore en train de définir. Enfin, on va essayer de définir comment réussir à se faire connaître. J'espère que je n'ai pas été trop. Azkenean saltasunak antzekoak dira, egia da diruaz ez duguna nahi hitz egin, ez? Baina, bueno, erakunde publizitatik ere konpromiso hori egon beharko litzateke, ez? Olako egituran, ez? IH kolektibo bezalako bat edo, ez? Mantentzeko. Ados, eskerrik asko Priska. Jarraituko dugu pixka Mirene zurekin, lehen aipatu duzu, ez? Zelako Europatik datozen politikak eta baserritik maila estrategia hor dago. Baserritik maila estrategiak eskatzen du 2030 urterako 25%, ez? Europan 25% ekologikoan izan behar dela. Oso urrun daude hortik, ez? Eta, bueno, hor beste erronka bat daukagu, ez? Aurrean, eta galdera izango litzake BSP-ak eta zigitu ezberdinek nolako erronkak dituzte. Nolako erronkak dituzte, azkenean baserritik mailako estrategia horri begira 25%ra deltzen.
Bai, aiginan komentatzen, ez? Euneko 25 horretatik oso urrun gaudela eta kopuru zehatzak zeintzuk ote diren hegoaldean eta iparraldeko datua, ez dakite zuek ezagutzen duzuen zen, baina, bueno, euneko 5 inguru, 6 inguru EAE, Farroan gehiago, altugo, zazpin, bai, horregatik, bai, 10, baina, bueno, oso urruti, alare, zentzu hortan. Eta, bueno, esan beharra dago, baserritik maila estrategia hau 2020ko maiatzean onartu zana, o plazaratu zana, jasotzen ditula baita ere beste irizpide batzuk, pestiziden murrizketa euneko 50an, antibiotikoak erabilpena abeltzaintzan euneko 50an ere murriztea, jasangarritasuna jantoki kolektiboetan, eta nekazaritza politika bateratuan ere berrikuntza batzuk sartzia, ez? Bueno, nekazaritza politika bateratua 2023an sartu zen, 27 bitarteko epean, eta bueno, ikusi ditugu ere mobilizazio hainbat urte hauetan, nekazaritza politika bateratu horren baitan ere, baserritik maila estrategiak sartzen dituen gai fiskaletan, horren aurrean, ze erantzuna egondan lehen sektorearen zati baten aldetik, ezta? Nik uste horiek kontutan hartu behar direla, marko horretan gertatzen diran elementuak badirela, eta gainera, hau ematen dela, Europak baditulako bi estrategia eta beste estrategiarekin batera, ez? Batzuk hemen ere ezagutuko duzu dutena, biodibertsitatearen estrategia, eta hor, erabat bat egiten duena, baserritik maila estrategiarekin hainbat gaietan, zehazki pestiziden eta nekazaritza ekologikoen lurren kontu honetan, eta baitaren nekazaritza eremuetan euneko 10 natur elementuak izan behar direla, deigarrile da hori esan behar izatea, bakarrik ere, baina, bueno, hori da baitare egoera, ez? Jakinda, biodibertsitateari lotuta, datuak oso larriak direla, globalki lurreko 1 milioi bat espezie desagertzeko egoeran, Europan baitaten euneko 80tik gora oso egoera txarrian, horretan eragin handia izan duela nekazaritza eta abeltzaintza intensiboak, eta, badagoela egiteko bide handi bat. Zer gertatzen da? Berme sistema parte hartzaileak kontestu honetan, horiek betetzen ditu eta gehiago, ez? Baina kuriosoa da, zeren EH kolektiboaren sorreran ere, garai hartan, eztabaida bazan ere, Europatik, irizpide ekologikoen murrizketa baten aurrean, nolabaiteko, ez, planto bat edo beintza barrikada moduko bat zigiluarekin batera, Euskadiko zigiluarekin batera, horren aurrean jartze bat, ez, iparraldeko eragileekin batera ere, eta gaur egun ere, badago, ez, berme sistema parte hartzailearen hazkunde bat, non berriki ikusten dugun, ez, badagola iraultza berde berri bat, ezta? Europatik datorritun berdearekin, olako, ez, iraultza berde berri bat, eta ez da kasualitate bat izango segurazki berme sistema parte hartzaileen areagotze bat, justo, kontestu honetan, elefante honekin, ez, gertatzen ari dana, ezta? Orduan, uste interesgarria dala, Juditegia dagoeneko aipatu duen hau, ezta? EH kolektiboa eta zigiluaren arteko elkar eta elikatze horren garrantzia. Zentzu horretan, badaude gai batzuk, baserritik maila estrategian eztabaida gai direnak, izan ere, 2020ko maiatz horretan, publikatzen danean baserritik maila estrategia, Europako agroekologian gabiltzan hainbat ikerlarien gutun bat bidaltzen dugu Europar Komisiora, ze elementu ikusten ditugun, baserritik maila estrategia horretan, badirela eztabaida gai. Bai? Eta, horra aipatzen genitun, batetik, zirela puntu positibo batzuk, baserritik maila estrategia honetan, baina dagoeneko, nik uste dut zigiluaren borrokarekin lortutakoak direnak, ikuspegi integralago bat, pestiziden murrizketarena, nekazaritza ekologikoaren areagotzea,
elementu hauek, nahiz eta ere barneratzen diran elikadura inguruneak, ez? Hau lotuta egon beharko luke, ospitaletan, eskoletan, eta barreko espazioetan elikadura iraunkorreko eremuak sortzea, eta barneratzen da baita ere, puntu positibo gisa, sistema fiskalarena. Baina ikusi dugu horren erantzuna zein izan dan, ezta? Baina baita ere egiten genduen irakurketa kritiko bat, osatze aldea baserritik maira estrategia, eta bat da lotua elefantearekin, hau da, merkatu globalizatuaren logika sustatzen jarraitzeko helburuarekin helburua ikusten zala, eta gero hainbat elementuen gabezia, ez? Alde batetik agroekologia ez da aipatu ere egiten, naiz eta Europako erregioen komisioak eta FAO berak ere agroekologia bide bezala azpimarratzen duen, baina estrategiak ez du hau jasotzen, are gutxiago agroekologia feministako elementuak, lehen aipatutakoak, ez? Maskulinizazio ereduen interpelazioa, edo lurren eskuragarritasuna, emakumeen lanaren aitortza, zaintza lanen aitortza, elementu guztiek evidentemente ez daude. Abeltzaintza intensiboa ere ez da agertzen, bere horretan, lanketa hori, eta merkaturatze bide laburrak edo lur eskasiaren egoera, ez, lurren artifizializazioaren gaiak ere ez dira agertzen, ez? Hau da, bai berme sistema parte hartzailetan, edo beste hainbat eragileen eskutik, ez, amilubi proiektuarekin, edo abeltzaintza ekologikoarekin, biolurren eskutik ere, lantzen diran teknikoki hainbat gai, ez dira agertzen. Nik uste hor, eta leheno Elorrik aipatu du, ez, akaso Ipar Euskal Herrian agroekologia ez dela, ez, bere horretan hainbeste hola izendatzen, esango nuke izendapen kontu bat ere izan daitekela, ez, iparraldean nekazaritza iraunkorraren gaia edo terminoa gehiago erabili izan da zentzu horretan, agroekologia bera ere Europan badauka olako kooptazio zera bat, ez? Gehiago ikuspegi teknikotik, ikuspegi prozesualetik edo, oso urruti dago kooptazio horretatik ikusten dugu. Baina, hortik haratago gainera, beste elementu batzuk ere, agroekologia izendatzetik haratago ere agertzen dira, eta batzuk aipatu dira hemen, ez? Berme sistema parte hartzaileak jasotzen dituztenak, ez? Hau da, konsumo ohituren inguruan, konsumitzaile oso galdua dagoen horretan, ez da, baserritik maira estrategian konsumitzailea poltsikoa diruz beteta daukan figura bat bezala aipatzen da, ez da gobernantza eredutan parte hartze protagonista bat izateko gaitasuna duen inor bezala izendatzen, langile eskubideak ere jakinda zein diran gaur-gaurkoz agroekologiako ekoizleen lan baldintzak eta duina ikerketa ezagutuko duzu eta zentzu horretan nola agertzen da nahiko nabarmenez. Hori ere ez da inondik aipatzen, ikerketa eremuan Horizonte Europa deitzen den ikerketa kontestu hori ere ez da aipatzen. Hau da, berme sistema parte hartzaileak ez dira aipatzen, ere? Eta, orduan, osatzeko asko dauka, zentzu honetan, baserritik maira estrategia honek, ezta? Orduan, uste dut, erronka bezala berme sistema parte hartzaileena edo politika publikoena izan beharko lukena da, barneratzea berme sistema parte hartzaileak. Eta kontua da nola barneratu, ez? Uste dute aitortza bat beharko luke, ez naiz ausartzen esatera legalidade bat, zeren igual ez dugu nahi hori ere gainera, ezta? Baina bai aitortza bat, eta zentzu horretan uste dut baliabideen aldetik euki beharko lukela aitortza hori, uste dut aitortza ekonomikoak ikuspegi publiko komunitarioa gaur egun agroekologian lantzen ditugun hainbat proiektutan azpimarratzen dugun bezala, beharrezkoa litzatekela, baliabideen ikuspegi horretatik, aitortza alde horretatik ere. Beste alde batetik iruditzen zait, beharrezkoa litzatekela erronka bezala praktikak ikusgarri egitea, ikusgarritasun horretan ekoizleen biodibertsitate hori, biodibertsitatearen estrategiari erantzuten dio, modu oso garrantzitsuan, homogeinitate horretatik alderatuta, eta uste dut hori kontsumitzailearen hezkuntzarako oso garrantzitsua dela, ez? Ulertzea biodibertsitatea zer dan ikuspegi horretatik, eta orduan
praktikak ikusgarri egitea, komunikatzea oso garrantzitsua da, eta uste dut orain EH kolektiboak ireki duen bidea komunikazioarena fundamentala dela. Eta hirugarren erronka, ematea leku bat, parte hartze politika erabakietan, berme sistema parte hartzaileei, gobernantza horretan, zeren berme sistema parte hartzaileak egiten dituztelako tokiko elikadura sistemak demokratikoagoak, ezta? Eta elikadura burujabetza lantzea, ez? Orduan, aitortza, praktiken ikusgarritasuna eta komunikazioa, eta gobernantzaren parte hartzea, nik hor kokatuko nituzke, baserritik maila estrategiaren onurak eta gabeziak edo alderdi positiboak hobeto esan da, eta gabeziak kontutan hartuta, ez? Ez dakite ulertu dan, azaldu nahi nuena, lehengo galderan edo oraingo galderan, gerora ez dakit arno segeratuko zaigun, galderak gehiago egiteko, baina ez bali bada zerbait ondo ulertu, galdetu lasai. Eskerrik asko. Horra aipatu da komunikazioa eta horra aipatu da kontsumitzailearen gana heltzeko badaukagun erronka, ez? Erronka hori zuri botako dut Judit, eta, argi daukagu kontsumo ereduak aldatu behar direla, ez? Gaur eguneko agroindustriak eredu bat bultzatzen ari da, eta horri buelta eman behar diogu, irauli behar da, eta nola, ez? Nola iritsi kontsumitzaileen gana, hori izango litzateke galdera potoloa, eta ze funtzio betetzen duten zigiluek horretan. Bai, galdera oso potoloa. Berez, nik uste dute testuingura ez dela oso itxaropentsua momentu honetan, momentu hobexogok igual izan direla, esango nuke, baino nik uste dut atzera pauso batzuk ematen ari direla, kontzientzia mailari dagokionez eta administrazioaren jarrerari dagokionez ere bai, orokorren testuinguruan, gizarte orokorrean esango nuke, ez dela oso erresa bereiztea, benetan nahazte borraste bat, propagandarekin nahazten da informazioa, desinformazioa, eta dena da marketing greenwashing, ez? Eta horretarako erabiltzen da terminologia diferentea. Bertakotasuna da izan daike bat, baina hori ere greenwashing bihurtzen da momentu batean, ze horren atzean askotan ez dago ezerre, produktorea igual bertan bizi da, baina hortik aurrera igual ez dago beste ezer bertakoa denik, eta ala ere bertakoa da, edo kilometro zero, hori ere bai, auskalo, hor, ez dago ezerren bermerik hor atzean, baina erabiltzen da, eta edo azken boladan ez, azkeneko igual urteotan regeneratiboari buruz, osea, dira, konzeptu batzuk edukiz diskursoan edukiz betetzen direnak, baina benetan atzean ez dago ezer bermaturik, ezerre. Baina noski oso erresa dira erabiltzeko ezer ez dizutelako eskatzen. Orduan, horiek saltzen dute, erabiltzen dira saltzeko, produktu saltzeko, baina benetan erabat kaltegarriak dira, benetan bermek ematen ari diren zigiluntzako, ez? Izan daiteke zigilo ofizialarentzako, ez? Eurostoa, edo izan daiteke berme sistema parte hartzaile batek daukan zigiloarentzako, ez? Eta gizarte mailan hori, badau alde batetik diskursoa hor dago, ez? Bertakoa eta iraunkortasuna eta hori dena, baina gero praktikak ez doaz norabide horretatik hori gizartean orokorrean, ez? Elikadurari ez zaio ematen benetan daukan garrantzia, eta daukan garrantzia da osasunari dagokionez, begibistakoa da ze garrantzia daukan, baina baita ere ingurumenari dagokionez, ekoizpen eredua erabat lotuta dago ingurumenaren zaintza edo zaintzarekin, ikuspegi kulturala ze jaten dugun, homogeneizazio hortatik ies egiteko lotu beharko dugu beste elikadura kultura batera, ez? Ikuspegi soziala ere bai, ez? Ekoizpen eredu bakoitzak ze albo ondorio dauzkan sozialki, bai hemen eta bai beste lurralde batzutan, ez? Horri denari ez zaio gizartean dimentsioa behar betzela ematen, ez? Eta administrazioaren aldetik, bai, itun berdea hor dago, 2030erako 25% iritsi behar da, hortik oso urruti gaude, baina momentu batean, ez dakit, momentu honetan behintzat sensazioa da, inungo gogorik ez dutela, inungo asmorik ez dutela, ez da zigilu ofiziala ere sustatzeko ere. Osea, agroekologia mailan esaten badugu zigilu ofiziala dela oinarria, hortik
eraikitzen joateko, momentu honetan hegoaldeko administrazioari dagokionez, hori gehiegizkoa da. Zigilu ofiziala bera babestea, ez? Eta ikusten dugu adibidez, Gipuzkoako Foru Aldundian kongelatu dituzte diru laguntza agroambientalak nekazaritza ekologikoan pertsona berrik instalatzeko, ez dago diru laguntzarik produziorako. Edo, ez dakit, planteamendu bat egon da, Aralarman komunitateko lurrak Gipuzkoaldekok ekologikoan sartzeko, eta azitik etorri da txosten bat, esanez hori kaltegarria izango dela produktore konbentzionalentzako, ez? Osea, maila momentu honetan administrazioaren aldetik hori da. Zigilu ofiziala ez dute babesten, eta zokoratuta dago erabat, ez? Eta gero, beste arlo bat, nolabait elikaduraren aldeko herri mugimenduetan, askotan ez dago mezu garbirik. Benetan, jendeari gauzak oso garbi guzten dizkionak. Hor ere, askotan erabiltzen dira termino horiek, ez? Kilometro zero, bertakoa, ez dakizer. Benetan, atzean bermerik ematen ez dituzten terminologia, eta gero eta gehiago, hori, multinazional aldetik eta hola erabiltzen ari direnak, ez? Ez dutelako ezer demostratu behar, eta ez dutelako ezer berezirik behar. Lehengo eredu industrialarekin jarraitu aldute, terminologia hori erabilita, ez? Eta orduan aurrera begira, hori, ez dakit, administrazio aldetik, beharko litzateke, babes garbia, prestigiatzea era bat, kasu hontan, zigilu ofiziala bera, eta noski, beti ere minimo bat bezala, hortik gainetik eraikitzen juteko irizpide sozialekin, irizpide feministekin eta irizpide kulturalekin, ez? Baina hortik oso urruti gaude. Eta bai politika publikoetan, erosketa publikoetan, eredugarria izan beharko litzateke administrazioa, eta ez dago aipamenik horri buruz. Elikadura mugimenduetan, nik uste dut oso importantea dela, oso garbi identifikatzea zeintzuk diren benetan atzean bermek ematen dituzten zigiluak, eta hoien alde argi eta garbi egitea, eta ez propaganda, desinformazioarekin nahazten diren beste hitz batzuk, ze azkenen horrek eragiten duna da, gizartea bera, eta gehiago nahaztea, orduan oso importantea da mugimendu horietan, eta hor sartzen dira konsumo kooperatiba, konsumo taldeek, nolabait informazioa lehen eskutik eman alduten eragile horiek denak oso ondo formatzea eta identifikatzea ze zigilu diren importanteak eta benetan bermek ematen dituztenak. Eta gero jendartearen aldetik, hori, nolabait hor kontzientzia falta da, beste gauza askotan, ez? Baina elikaduraren gainean ere bai, ez? Eta lehentasunetan askotan baliabide faltak edo ez dakit hitz egiten da, ez? Elikadura ekologikoa garestiago dela edo hor dago oinarri batera joan behar dela eta nolabait benetan lehentasunetan markatu zer den importantea eta konsumo ereduak hoiekin lotu eta formazioa dieten inguruan, ume hezkuntzan, eta noski eredu aldetik, eredua edatzeko politika publiko eraginkorrak nekazaritza ekologikoa izateko etorkizuneko nekazaritza. Eta horren gainen noski behar diren irizpideak, hori, mundu justogoa eta ez dakit, hobea bizitzeko izateko, ez? Ez dakit, ez dute asko argitu. Bueno, hor dago, nik uste dut zigiluk bere papera bete behar dutela, eta hor oso importantea da deno bate etortzea ze zigilu bultzatu behar ditugun arlo guztietan, ez? Eskerrik asko, azkenean produktu ezberdinetan kontzeptu desberdinak daude, eta hori, ez? Nahaste borraste bat sortzen dela esan duzu, eta konsumitzailean zer hartu da, zer aukeratu, ez? Balda batzutan. Da, nahaste borraste horretan, eta gaurkoz azkeneko galdera izango da zeuretzako elorri, nahaste borraste horretan zure kasuen idokikoa zara, EH kolektibokoa zara, eta gero, Europako osto berdea ere badaukazu zure produktu guztietan, ez? Orduan, galdera da, beharrezkoa da hainbeste zigilu eukitea kontsumitzailearen gana heltzeko, ez ditu kontsumitzaileak nahazten, nola ikuste oso hori?
Galdera potoloa. Kontsumintzailearen gana heltzeko ez, eta komunikazioan biziki txarra niz. Nik baitut kontestu emaiteko ere nik zuzenki dena saltzen dut, ekoizten dudan guzia, esne guzia gaznatzen dut, eta haragia aldutan gehiena zuzenean ere bai. Eta ez dut hainbat erabiltzen zigilu ofiziala ere ez. Izanen da denda kolektiboa, hartzain edo laborari denda kolektiboa duguna 16 artean hor bai, baina gero merkatua egiten dut eta gero etxetik. Eta ez dut hainbat paper gai edo gazna delako ez dakit. Beraz, kontsumitzailera heltzeko ez dut baliatzen, bai eruski. Da gehiago, kolektiboetan txartzeko bai. Zenta hor da, erakusten du, agila baduzu, hortan niz, eta norbaitek kontrolatu du. Gero, nahasten luke, eta jendean nahastua da. Adibidez, EH kolektiboa gaur egun ez da iparraldean, arrunt gutxi ezagutua da kontsumitzailearen aldetik, eta laborarien aldetik ere. Eginen dut alderantziz, gu idokin gira horren sogeratik, AOP sogmarkan ere bai, hau behar balimada ere ezagri, ez baliman izago ere. Baina horren gibiretik sartu ginen beraz agroekologian, hori 96an, hori etxaldea, bera. Eta gero ni instalatu nintzelarik zerbait eskaz nuen. Idoki bai, bazituen mugajiak, baina eskualegi mailako lanketa hori etzen. Eta beraz ez dut kontsumitzailearen egin. Agian berantaguko bai, baina nenetzat da gehiago trukaketa, lanketa eta guk informazioa hartzen dugu eta guk kontsumitzaileari emaiten dugu. Eta hor da importante, ostion biziki aurkeztu du Juditek, eganez egiten aldugun nahi dugun komunikazioa, gaur egun greenwashing delako gauza horrekin, masina hori guk ez du gelditzen ale. Nik ez dut sinesten. Aldiz egiten alduguna da errietan sortu gure tresnak, guri egokituak diren tresnak, egan nahi du irauteko, zenta denda bat irekitzea, ez da beti jasangarri, behar baduzu langileen ordutegietan irekia egon, eta beraz, behar dira zinez tokiko sistemak, errien arabera, eremuera arabera, eta gero sortu. Nik ikusten dutana, ortsaize erri tipi bat da, bagira bederatzion bat biztanle, inguruan bada Garazi, Lixarri, basen afarroa, aski jende guti bada. Baina baditugu kontsumintzaile eremuak, amapak bezala ez dakit ezagutzen duzuen ez sistema, baina astean behin banaketa gelditzen da, horren batez, eta gu ekoizleak bagoaz, eta jendeak hartzen du. Eta horrek adibidez, kriston energia emaiten du, zenta zuzenekoa da, jendearekin jendea lotzen da, saretzen da, eta orduan hausnarketak hasten dira. Eta gero sortuko dira, berdin egitea mintzaldi bat, gaualdi bat, edo etxalde bisita bat, eta nik horretan sinesten dut. Eta gero lotzea, berdinan handereinoa izanen da, eta handereinoak eginen du, berdin hori egiten altzen nuke ikastolan edo eskolan, eta denbora gehiago hartzen du, baina saretzea egoak hobeki lotzen dira. Gero egiten alduzu nahi duzun komunikazioa, naiz eta ez dut erten ez dela garrantzitsua, baina gaur egun paperetan edo pantailetan atsemaiten dena, nik atsemaiten dut aski harina, eta ez da aski ikutua. Beraz, pasatzen da beste hainitzen ondoan, eta diru hainitz da, eta energia ere bai. Boala, labur biltzeko ez dakit. Bai, oso. Ez dekinean zigiluak euskaldunentzako tresna bat da dira, eta, bai, DSP-a, EH-ko elektiboa bezalako elkartea denik dena, zaretze hori sustatu eta antolatu ez den hainbatu duguna, azkenean, intzidentzia politikoa egiteko antolatzen duzun egiture bat ere badana. Eskerrik asko, nekin amaitu dugu, baina, eta badakit, danak, esko dekogula, baina, tartetzuan, galderarik edo ekarpenik balego, kotik, irekitzen da. Norbaitik nahi bat zer izan.
Bai, nik galdera bat, komunikazioaren kontua nire ustez bere biziko garrantzia dauka. Kontsumitzaileek nolabait kontzientziatu asko erabat engainatuta daude horko esaldi konpoxo eta propaganda faltsu horrekin. Eta gutxienez kontzientziatu horiek gure hartu beharko genituzke eta argi nolabait informazio argia, ze erosi, nahi dute erosi, bertakoa, ekologikoa, baina ez dira klaratzen. Eta gero, gainera, elikagai horiek ez daude eskuia. Ez daude herrian, ez daude eta herrian daude, ez daude igorta. Nahi gertan gertatu zait, bizkaiganeko jogurrak gurekeri batenekin, oindala txurtetik eta oindala hilabete bat. Ordo, pentsa, piskat, kontzientziatua munduan nabilena, iratxe kolektiboa ezagutu eta gaina ikerketan, elkartin arena, eta hilabete, bandola bizkaiganeko jogurra esteko aukera. Egon da, egoera hori buelta bakartzaio, eta nire kondera da edo bertzako iritzia eskatu nahi komistuke, udalerri mailan, komunikazio hori edo kontsumitzailearen nolabait, kontzientzia hori badako eta jakin da, egin daiteke zehozer, esan nahi dugu. Esate baterako udalerri batek, plantea dezake, zigiluen inguruko eta edikadura ekoizpen sistemen informazio bulego bat irekitzea edo errestasunak eman esate baterako ezagik lokal bat edo eremu bat errestea denda bat jartzeko eta nolabait kontsumitzaileak denda horretan eramatzeko edo utilizatzen gotxarrik pixkabatu da mailako administrazioan pentsatuta, ez? Eusko Jaurlaritza da gauza bat, ez esango baino, eragin modura, esan nahi dut, zehozer egin dezakegu galaketik, batetan, ondean ere galdera. Batek erantzat dut. Bai, bueno, egia esan udalerri askotan esango nuke intentzio oso onarekin abitzen dira ekimen diferentek. Hori hala da. Gertatzen dena da askotan, bueno, pues eraginkortasun falta edo askotan igual mezua ez da ingarbia eta nahastu egiten dira mezu horiek ere bai. Intentzio onarekin, baino nahasten da bermatuta dagona, bermatuta ez dagonarekin. Gero askotan herrian barrun denetarik dago eta horrekin talka ez da egin nahi. Osea, hain erresa igual ez da herri bakoitzak bere ez dakit. Beste bada, hortik ateratzen diren ekimenak, ba, adibidez, ez? Osea, indarra hartzen duten einen, lortzea babesa udalerri diferentetatik. Hori iruditzen zait erresagoa dela. Ze badaude udalerrik benetan beste eredu baten alde daudenak eta beste politika batzu sustatu nahi dituztenak, baina askotan erreferentzia falta dira. Barne gatazkak sortzen zaizki eta ez dute sartu nahi. Osea, baina baldin bada benetan mugimendu agroekologikoen artean, sare horren barrun, adosten baldin bada zer den benetan eraginkorra izango den aurrera begira, horrekin bai jun daiteke udalerrietara, iruditzen zait, erresago. Ez dakit, hola zerbait esatearren, Orduan iruditzen zait, abia puntua igual bai izan daikela, ez? Egitura hoietatik zerbait proposatzea gero udalerri diferentetan, eta eredu bezala hartzea, ez? Erreste aldera, ze udalentzako askotan ez da inerresa. Hori igual egitea. Ez da egiten askotan, hain garbi, ez? Zigilu baten alde. Baina bai, desde luego, eta politika publikotan legeago abesten zaitu. Zigilu ofizialarekin lotuta, bai, eta BSPen kasun, pentsatzen dut aukerak egongo liratekela. Ez dakit, hor ja ez nahi sartzen. Nik gauzate igual gehitzeko, esango nuke justo hori, ez? Hainbat herrietan, eta hemen zaudete horietako hainbat proiektuen lidergo taldetan zaudetenak, ez? Gipuzkoan esate baterako Bergaran, edo Orlazkaon, edo Azpeitin modun batera, baina bai iruditzen zait hor, ez? Ematen direla eztabaidak aipatu ditunak batzutan, ez? Herri bertan
udalek elikadura ez da lehentasun bat, elikaduraren gaiarekin baldin bazoaz udaletara formazio falta ikaragarria dago, uste dut hor badago estatu mailan sare bat, ez? Dala, Red de Municipios por la Agroecología, Euskal Herrian beharra handia daukagula horrelako sare batenak, zer subjektu bat behar dugu baita ere zentzu horretan, ez dakite udalgintzaren eskutik edo noren eskutik garatu beharko litzateken hau, baina bai horretarako baita ere, formakuntza handia behar dalako administrazioan, elikadura lehentasun bat izateko, eta oinarrizkoa da eskubide bat dela, eta herriko, gaina, udalek ez dute kompetentziarik hainbat gaietan, baina herriko hainbat espazio kolektibo eta sukalde kolektiboetan badituzte, eta hainbat irizpide hor sartu ahal izateko, ez? Orduan, uste dute, formazio falta handia dago lehentasuna emateko horrei, eta uste dut badala baita ere, batzutan eragiten duela, herri bakoitzean badagoelako elefantea sartuta, ez? Osa, ni banator herri batetik, non monora gorantza izugarria da, ez? Eta hori, beste hainbat lekutan ere gertatzen da, eta ez da erresa, ez? Askotan, apostu hori egitea, edo beste lehentasun batzuk daudenian, ez da? Orduan iruditzen zait, sujeto baten eraikuntza horretan, jutea eta garbi apostua egitea zerrei ematen diogun bermea, fundamentala dela, ez? Bai, hor gehitu nahiko duke beste kontu bat eta da bain energiarekin daukagun beste patata bero bat, ez da? Energia berriztagarria eta guzti hori. Komunikabietan gehiago entzuten da, baina elikadura erabat nire ustez estaltzen du eta justu nire ustez ez da kontrakoa den edo eskutik lotuta joan behar duten gaiak direz, azkenean lurralde bat dago, lurralde politika bat dago eta elikadura zein energia orduan, dena lotuta dago, eta sistema katalizatzaile bat da. Esan nahi dut, elikadura burujabetzaren inguruan batzuk ezartzen baditu administrazioak, udalerri izan edo nahi dugun administrazio mailak, aldi berean energiari buruzko plangintza bat egiten ariko da, eta orduan, nire ustez gakoa da hor, zer katalizatzen duen zer, eta erabat izenteratzea ezin direla bi mundu horiek bereiztuz. Eta energia berriztagarrien inguruko erabaki batek zuzenean eragiten du benetako nekazari, abeltzain, kontsumo ereduetan. Orduan, asmatu behar dugu hori ere uztartzen. Elkarrekin aritzen, saretzen, baino ez esparru bakar batetik, ez elikadura esparrurik. Elikadura, energia, zaintza, badira iruztutabe, elkarrekiko menpekoak direnak, eta baten egiten duzun erabakiak automatikoki besteetan eragingo duena, eta alderantziz. Ondon, hori artikulatzen eta hori benetan kudeatzen asmatu beharko dugu. Hori da nire ustez zakoa. Bueno, denboraz ja pasatu gare, eta amaiera emango diogu, Arantzak esan bezala, elikadura sistemak badire katalizatzaileak, nahi baldin badugu irauli ez, egungo sistema, eta horretarako EH kolektiboa daukagu bai, tresna gisa, eta balorean jartzea ere, EH kolektiboa elkarteak egiten duen lan guzti horretan, agroekologia bidean ekiteko. Bueno, eskerrik asko freestyle hori Miren eta Aitorri, eta zeueri ere berotasun horretan.